ikusten zigun zenburua, hasierren izena, bere Oviedoko guztioni, deialdiaren zen, baina zikatu batzarete segurazki instituto eskaragien logo, eta hemen beste logo txiki bat, zer da hori, aldeatik, egiten dio ekin bati, penadoraren esotiko berria, eta, lagun batzuk ustailan elkartu ginen. Herriko errezikin zutenean, egin bazkarak abetik eramatea, hauteskundeak eta hiru egun geroago. Ari ginen somatzen hormak esan nahi etorriko zela, komunikabidetan ez duten ziren gauzengatik, baina larritu ginen eta lakitasun horretan elkartu ginen lagun batzuk eta pentsatu genuen zerbait egin behar zela. Ereiketan josatzen ari ginen informazioak zabaldurat egituela eta gure eskubideak eta gure askatasuna defendatu dutela. Eta izan zen helburua. Eta horretan, ibili gara temporada honetan guztian, jutako batzuk ere joan izan gara Bilbon egon ostiralero dauden konzentrazioetara, Facebooken horri bat edo dakitzen deitzen den Facebookeko hori zabaldu dugu, izen horrekin oroa biluzik. Eta gaur gure lehenengo ekitaldi publikoa da. Berrekoa da talde bezala jarraitzea lanean eta benetako normaltasun hobe bat lortu arte, normaltasun berri hau inposatu nahi dugutena, ez dugu bat ere guztoko, eta horretan ibiliko gara eta espero dugu baita ere zuen laguntza izatea bide horretan. Lan handia daukagu aurrean, jendea dago pizka bat astoratuta eta komunikabideen bombardaketa etengabea bere eragina egiten ari da eta uste dugu gizartea nolabait galduta dagoela. Normalean errebeldiak izan diren sektoreak ikusten ditugu baita ere gure ikuspuntutik modu ulertezinean sinetsita kontatzen dutena edo ez dakigu zer, baina harrigarria da guretzat gertatzen ari dela eta pentsatzen dugu horri konta eman behar dugu. Konzentrazioetariko batean Bilbon hasier egon zen, egun oso euritsua zen eta arenalean dauden aterpe batzuetan elkartu ginen eta berak eman zuen hitzaldia, baina irutik gabe orain irudiak ekarri ditu eta oso gustora entzun genion eta horregatik deitu genion eta honek horrela eta eskerrak eman beharko diogu etortzeagatik horretik eta bera ditu utziko zituzten. Eta gero, sola esaltzu bat izango dugu ziur, edo berak hitz egiten duenari buruz edo gogoetan buruz delakoari buruz. Ematen dago ez da hola zuzenean razionatuta gaurko egoerakin, baina ikusiko duzuenez oso razionatuta dago. Lehen Cristianek esaten zebana ez da sinisten dugula, sinisten dabela komunikabidek esaten dutena eta bat. Esaten duten hori, askotan esaten dute zientziaren izenean, ez? Zientzia gau dio, zientzia bestia dio, eta hori da zientzia hitzaren edo hitzen oso prostituitu. Zientzia ez da entidade bat. Zientziak ezin dau gauza bat esan, edo beste bat esan. Zientzia da metodo zientifikoa aplikatzen. Eta metodo zientifikoa aplikatzeko, hemen gara ikerketa bat aurrekariena. Ze datu ditugun ikertzen hasi aurretik. Bero, hipotesi batzuk planteatu, elementu batzuk egin, azterketa emaitzak aztertu, eta gero ondorio batzuk atera, eta ikusi errepikatu daiteke esperimentu hori edo ez. Hori da zientzia. Esaten digutenean, zientziak hau dio, esan dago, bai, ze zientziak, non daude artikulo zientifikoak, zertan oinarritzen da.
Oso kuriosua da, musukoak ingo maskarian historiakin, epaiketa bat egon zen Bilbon, Luis de Miguel Ortega abokatua, Eusko Jaurlaritzako abokatuakin eta bat. Eta Luis de Miguelek, maskarian erabilpena zalantzan jartzen, eraman zituen 3 artikulu zientifiko. Bata eraginkortasun eza demostratzen, eta bestiak kalteak demostratzen. Eta 2 mediku berito deklaratzen. Eusko Jaurlaritzako abokatuak ez zuen ezer eraman. Gargaringoa, eta epaiketan hasi zen Luis de Miguel esaten antivacunas, terraplanista eta show bat montatzen. Grabatuta dago, epaiketak publikoa dira, ez dut ikusi grabazioa, baina horre dago da eskuragarri. Zientziak dio esaten dugunean, ze zientzia? Ekarri paperak, ekarri zein da ikerketa, nortzuk sinatzen dut. 5G, asko entzun duzu, hasiko gara hortik ikusten zer dan 5G, nola batzuk erlazionatu duten koronavirusakin bebai, eta ikusi duzu beste efekto batzuk. Eta zientzian izenean, zelako gezurra mantentzen dan gaur egun eremu elektromagnetikoa buruz. Osasuna eta elektromagnetismoa bat dira, medikuek ez dakit gauzo elektromagnetismoari buruz, baina gu izaki elektromagnetikoa gara, gure pentsamendu batek, funtzionatzen hau frekuentzia batekin, ubin batekin, atzaparran mugitzeko funtzionamendu elektromagnetiko bat egon biharra dago. Gure bihotza bobina elektromagnetikoa da, erritmoak, gure frekuentziakin, ikusiko ditugu gauza. Lehenengo 5G, zer da, astu zeit eman dutxo txikia, 5G bere da, G dira, generación edo belaunaldi, bosgarren belaunaldiko mugikorren teknologia. Batge zidan, hasieran ikusten genitzuan zapatofono handia edo, ez? Izan, guretzak izango teknologia hori. Gero bijekin ja danos hartu ginen horretan, ez? Bijekin zan, lehen biziko mugikorrak, deiak eta SMS-ak bidaltzeko ahalmenakin. 3G, lehen da biziko interneta, gaur egun erabiltzen duguna gero 4G edo 3,5G, WhatsAppa, zera, maioria bila batekin. Eta nik uste dut, gure, oin daukagun teknologia agostia dara, nik ez dakit erabiltzen hor gauzen gauza guztiek, APC berriak ateratzen dira, eta 5G da teknologia bat eskatu, nik ez dut ikusi eskaerarik dagoenik. Saltzen digute esaten, zera, informazioa jaisteko abiadura 10 aldiz bikoiztuko dara. Gaur egun, pelikula bat ikusi bat duzu, azten zara jaisten eta ez da mozten, ikusten da. Lagun abiadura nahikoa da, teknologia ondo erabiltzeko. Gero 5G-ekin, entzungo zenuten ez, gauzen internet edo el internet de las cosas. Berez guztiakin konektatzen. Hau da, garbigailu bat, edagola bat, telebista bat, 5G baldin badauk, gure mugikorrak hemen, eta antena daukagu han, nik dei bat egiten baldin badauk, hori konektatzen dara zuzenean antenakin, baina 5G seinaleakin, danakin konektatuta gonda, nire telefonotik konektatuko da OIR-enakin, OIR-enetik, egal dagoen frigorifiko batekin, eta hortik antena. Da, sare total da. Teknologia guzti hau, hasieratik, bat-jetik abiatuta, oinarria militarra da. Militarrek garatu dute teknologia, telekomunikazio teknologia guztia, nekatu binetatik ezita. Eta, nabarmen ikusten dana, izango dara herramienta bat, erabateko kontrola, bermatu badaren herramienta bat ez, boterea dutzen. Ja, gaur egun, dagoen kontrola, ia erabateko da, baina 5G-ekin ja da, absoluto. Gainera, inteligentzia artifizialak eta historia guztiekin, nire kontrolatzea, gu nola gauden da, emozionalmente. Ia badaude alako patentia. Salto kualitatibo nahiko handiza eskatu ez toku. Gero antena, ja alako zilindrikoa ja nahi ikusten dira, gero dira txiki asko bai. Antena mota asko dira, seinale mota asko erabiliko dira. Gero jartzen dute zerbait
frekuentziak eta zer diran, badakizue zuek hertzio bat zeran, norbaitek badaka zalantzarik horrekin. Irratia, ez? Irratia jartzen duzunean, ez? Euskal Irratia edo zera, topatzen duzu dial baten, eta dago, 28 MHz-etatik, 108. Horrek dira megahertzak. Megahertz da milioi hertzi. Hertzio da erritmo, da, ziklo. Orduan, hertzio bat, izango ditzake, segundu bakoitzeko ziklo bat, uin oso bat. 50 hertzio, etxeko argindarra, da, segundu bakoitzean, 50 aldiz, uina egiten da gora eta bera, eta pasatzen da 220 bueltetik zela, 50 aldiz, segundu bat. Bai? Orduan, irrati uinak, adibidez, irratia fikzionauak, azten dira 27 megahertzetan, 27 milioi hertzetan, eta hortik gora. Orduan, 5G-an erabiliko dira, 700 megahertzetatik 800-era, franja hori. Orduan, oindala hilabete batzuk, etxeko ataritan piolatan, ikusiko zen dituzten kartelak, ez? Telebista bersintonizatu behar dela, karte batzuk aldatu behar dira da, 400-etik 800-era, 900-era den, zan telebistari ematen zitzaion guin esparrua, eta telebistari zati baten duzaino, 5G-a sartzeko, frekuentzia baju horietan. Orain arteko telefono mugikorra baino, frekuentzia bajua da. Zergatik erabiltzen duten frekuentzia bajua, honekin estaldura gehiago da. 5G-akin asko entzungo zenuten ondas milimetrikaz eta frekuentzia oso altua, 60 gigahertzio, baina frekuentzia horiekin, guina da oso zuzena eta ditzake estaldura ona da. Pero egiliko dituzue 2 gigahertzio, gigahertzio da 1000 aldiz gehiago, 2 gigahertzio dira 2000 megahertzio, bai? Gero, 3,5, lau, jartzen dago eta 8 baina Espainian mandara da 6 gigahertzioetakoa. Gero, frekuentzia gero da alkoa izan, guin luzera da txikiagoa. Orduan ja, 6, 20 gigahertzetan guin luzerak dira milimetriko. Adibidez, wifi batek daukala 2,4 gigahertzio, bere guin luzera da 12 zentimetro. Eta irrati guin batek, FM batek, bere luzera izan daiteke, metro bat, metro terdi. Ulertzen ez badien da zerbait, antena ezberdinak. Gero eskema, lau G-ekin nola konektatzen gara, mugikorretik antenara, eta 5G-ekin gauza guztiak konektatuko dira zarera. Baina bat faltako ditzake kotxea mugikorrakin, mugikorra trenakin, trena dronakin, eta guztiakin konektatu. Kontzeptu bezala aplieta txipakin. Da teknologia bat, kotxeak gidari gabe biltzeko. Egin dituzten frogatan, istripu asko egon dira, hau honek ondo funtzionatzeko, behar da estaldura oso ona. Onaino entzun baldin bagara, orain dagoen fondoko oin elektromagnetikoen balerak ikuerako dira pila. Gero boera agertzen da, eta agertzen da 60 gigahertziotako bandan, 57-tik 64 ja, daudara eta 2018koa da, jartzen zuten molekula bakoitzak frekuentzia ezberdin baten absorbatu bat dago. Eta oxigenoak absorbatzen dago 60 gigahertziotako frekuentzia. Ze pasatzen da, 60 gigahertziotan oxigenoak molekula aldatu egiten dara pixka. Orduan, Wuhanen eta Txinan dagoen diran, hau arma militarra da. Frekuentzia horrekin, airean molekula pixka aldatuta, pertsona batzuk geratu daitezke arnaz hartu ezin da. Bideoak badaude. Beraiek nahi dutenean, eragin dezakete desastre absolutu. Hori da virusa. Bueno, mai gainean, zientzia aplikatuta ikusiko ditugu adibide batzuk, baina izan gaitu.
hori eskema bat eguzkia eta lurrakin, oin desberdin pentsatzen dugunei asko terratanista bai deitzen gaitxue, eta horri buruzko informatzen egonez eta asuntua ez da ingarbiz. Teorian lurrak dauka bere eremu magnetikoa, eta eremu hori da izaki bizidun guztiok dakagun bezalakoa da, eremu toroidal bat, donus baten moduko. Eta egunan aldia, eremu hori dago potente dago, eta gauko aldean dago lerroak dira zabalak. Pertsonoi pasatzen jago antzera. Egunez, guk ere bat daukagu gure eremua, polo positiboa goian eta polo negatiboa goian, eta egunez, gure eremuak da gogorragoa da sendoago. Eta kalte gutxi egiten dugu egunez, zarata batek, kimiko batek, eremu elektromagnetiko batek, defensa gehiago dauzkagu. Eta gauez, gure sistema energetikoak ere atzeden hartu dago, eta pasatzen zaigu apenetan bezala, eremua zabaldu egiten dara gehiago. Orduan, bai eremu elektromagnetiko batek, zarata batek, antena bat bihurtu ukitziak, gauez askoz gehiago afektatzen da. Eta gero ikusiko ditzu balore bat eguzkitik dator espektro elektromagnetiko guzti. Gaude guinak eguzkitik datozenak, telefono mugikorrak eta wifiak eta erretzen zuzten frekuentzien antzekoak, baina balore oso bajutan. Eta guin formak bai naturala dut. Gu izaki elektromagnetikoa gara. Medikuek ez da askorik ikasten honi buruz, baina elektromagnetismo gabe ez dago bizitzarik. Eta gure eremu elektromagnetikoa dago egokituta lurrak daukan eremu elektromagnetikoari. Lurra dauka eremu elektromagnetiko potente bat. Adibidez, ipar horratzan, iparera begira jartzeko indar hori, eremu magnetiko estatiko bat, gu horretara egokitzen garana. Entzungo zen duen bebai batzun duale zera ez, burua iparera jarrita hobeto egiten dala eta alako kontuak. Berez, ipar horratz batek, funtzionatzen dago hartzen dugu postorratz bat eta imantatu, bere polo positiboa da norte magnetiko, jartzen da lurran lurran polo negatibora begiratzen. Negatiboak positiboa erakartzen dago, eta orduan ipar horratzen punta jartzen da polo negatibora begiratzen. Orduan, gure polo positibo nagusia buruan dago, eta negatiboa azpian. Orduan, arnez batekin lotuko bagituzte eta zintzili jarri hola, gure burua jarriko litzake iparera begira, teorian, ez? Hola orientatuko gainak, ipar horratz bat izango gainak. Zuhaitz bat da eremu energetiko baten marrazki fizikoa, gure eremua ez dugu ikusten. Guk ikusten duguna espektro guztitik da argitasuna. Argitasuna da espektro elektromagnetiko guztitik zati oso txikitxo bat. Beste frekuentziak ikusiko bagenitxu, ez gineak forma honetan ikusiko. Segurazki ikusiko gineak beste era batera eta beste forma batzukin. Ikusiko gineak zelako zuhaitza gara. Zelako toroidea sortzen da bila gauta, goiko poloa, eta geruza ezberdin. Hau da Amerikako institutuko eskema, hauek justifikatzen dute guztia, bihotzak sortutako eremu magnetiko bezala. Neurgarria da, oso unitate bajutan, femtoteslatan, baina eremu hori ez da egokorra. Eremu hori aldatzen da, gure emozioekin, gure pentsamentuekin, bildurrakin, zure eremu energetikoa murriztuten da. Maitxasunakin, bururakin zera handitzu. Orduan, bildurra ari bagara sartzen telebistatik,
eremu txikiago batekin, zaurgarriagoak edo vulnerableagoak izango da. Gero eskema txapatuko ditzala, zelan, bi bobina elkarren artean jarri, gu izaki elektromagnetikoa zela, zor daitezke harremanak, harremanen energetikoak, pertsonen energia. Orduan, energetikoki, bildurra, kontagioso izan diket eta demostrabileke. Eta beste gauza hon batzuk, itxasuna, eta... Hau da makinatxo bat, nire etxean dagat, gutxira biltzen dut, baina esperimentua egiten hasi gara topera. Hemen sartzen dira 10 atzaparrak, eta etartzen da argazki kirlian bat, ez dakit ezautzen duzuen zara, fotokirlian. Hau, kasualidadez, kirlian zenar, Rusiako zenar remazte batek aurkitu zeban, argazki makina baten errore batekin txispa fondio da zan, eta atera zan, gorputzan inguruan alako zera, argi itxasun bat. Baina hori teknikoki oso landuta dago, sartzen da atzaparra alako kamara ilun baten, ateratzen da argazki bat, eta atzaparrari ikusten zaio inguruan alako kolore batzuk, ez? Horren, antzera, makina egiten dago programa informatibo batekin, atzapar bakoitza egokitu gorputzeko atal baten eta informatikoki kalkulatzen da. Hemen interesgarria da makina hau erabilita, zu momentu horretan oso gaizki baldin bazauz, oso alteratuta sartzen zizu atzaparrak eta nabaritzen da. Edo organo bat gaizki baldin badago ere, atzaparren argazkiekin ikusten da, gibela energetikoki ahula dagoela edo hainbat kontu. Baina, emaitza batzuk oso momentuko da. Hor behian ikusten duzu ume baten eskema, ume berdina, 10 minutu PlayStationean jokatuta edo. Edo berdina, telefono mugitu horrekin itzen eta gero, edo gure ere mori handatzen goia. Erradiazioak sentitzeko gaitxasun, ez? Bogu eta baia, bi abade izan ziren, terminoa asmatu zutena, eta apendudua erabiltzea, edo adila, edo horretarako erabiltzen da, ez? Baina, berez, gizaki guztio gara erradiestesista. Gizaki guztiok sentitzen ditugu erradiazioa. Eta gure gorputzak, gainera, gure gorputzak dauzka sensore batzuk impresionanteak. Eta batzuk, guretzat oso merkurio termometro batek, media bezala, baldin badaude gaztak, 40.000 nanometres da, eremu estatikoa, ur korronte baten ertzean, eremu magnetiko natural hori erortzen da, egal 10.000 unitate dola. 40.000-tik 30.000 errez. Eta lurran aldaketa elektromagnetiko horiek gure gorputzean eragin handia dukate. Horregatik, erradiestesista bat barilla batekin doianean, barilla mugitzen da ur korrontea dagoen tokian edo aldaketa elektromagnetiko bat dagoen tokian. Baina aparatua ez da barilla, aparatua da gorputzos. Gure gorputza da sensore. Fizikari honek, izan zan, glandulan doktrinez berdinen funtzionamentu aztertu, toki neutro baten eta ur korrontu baten gainean. Ametsa dauzkagu, tiroidesa, glándulas genitales, suprarrenales, timua, epífisis, hori toki neutro baten eta hau ur korronte baten gainean. Tiroidesa, dispara egiten da, suprarrenalak bebai, glándulas genitalen zerregia desagatu egiten da. Orduan, gaur egun, ugalkortasun arazoak latzak lagoz, baina hori bebai, honekin erlazionatu dagoela. Eta programatzen ari dira bai, hemendik urte batzutera behar teknikoa eukitzea umeak eukitzea. Baina nire inguruan kasu asko ezagutu ditut, hoi baten azterketa eta ikusi korronte bat pasatzen dela, arazoak umeak eukitzeko, energetikoki konpondu arazo hori, eta hilabete batzutan, urdun eta zertebetera umeak jabeta. Arrako kasuak ditut, zazpi sortzi edo. Hau da, zientzialariak izan da. Hau da, 1920ko esperimentu bat, Alemaniako aristokrata batek planteatutakoa, Baron Gustav von Paul. Hau konturatu zen, Alemanian, Bavarian, Bisbiburgen,
herri txiki bat, baina herri hortan zegoen minbizi kaso pila. Orduan, beran teoria zan, indar teluriko aldaketa elektromagnetiko horiek zeuden puntotan gaixoatzen zalatzen. Orduan, garaiko argazkiak badaude, agertzen da zera, baron Gustavo Monpoa dago, alkatea onduan, municipal bat, notarioa, berak markatu zegoen, testiguekin eta zera, egin zituen marra hori horiek markatu planoan, eta gero, mediku batek markatu zituen produziekin hildakoen bizileku. Eta korrespondentzia izan zen eguneko 80tik gorako. Hau dela 100 urte. Gaur egun, koronavirusakin, batek pentsatu dezake, eta zaitik dugu berdina egiten, 5G antenekin edo beste zer batekin. Egon da biologo bat, Bartomeu Palleras, Kataluniako biologo bat, konfinamentu badaian, atera zelan ikerketatxo bat, 16-17 horretakoa, eta ontxe tipuak indau, 150-140 horretako alago TDF mandur bat, badauka, horreti interesatzen bajako, ez dut aztertu sakonean, baina Bartomeu Palleras konturatu zen koronavirusan banaketak korrelazioa zeukala 5G antenen kokapenak. Eta adibidez, Europan koronavirus gehien egundan tokia izan da San Marino. Beste toki batzutan baino lau aldiz gehiago. Eta hauek daukate 5G instalatuta dutik lehen. Hemen agertzen da plano hau, beste erantzerako, baina egun urte beranto, da Barcelona, eta hau da, koronavirusan auzoka zenbat kasu egon dira, eta beste planoa da 5G antena. Orduan, berari bururatu jako hori egitea. Hau mai gainean egon da, eskatu beharko genukuna da, bazen ikertzea. Gero Frantzian egon da beste mediku bat, Jose Luis Sevillano, berez Espainiar da, baina Frantziako, landa medikua da, osea, mediko rural edo eta bera konturatu da, ez 5G antenak, baina bai beste antenen inguruan, bera kontrolatzen daren lurralde esparru horretan, COVID-19 gaitza garatu duten pertsonak, antenen inguruan bizi edo ibili izan dira. Eta gero, berak eman duen urrengo pausua, eta bai ikertu beharko litzake oso ondo, espiritu kritiko minimo bat dukin ezkero. COVID-19 kasu grabeak egon diranean, mediku honen arabera, sintomak ez dira birikoak. Sintomak dira radiologikoak. Adibidez, koaguluak sortzea biriketan, edo esteetan, hori ematen da radiazio larrekin. Adibidez, minbizi kasuetan radioterapia erabiltzen danean, eta dosis pasatzen danean, halako sintomak sortzen dira, halako koaguluak. Eta koaguluena ez da jakin, Italian, mediko batzuk beraien kontura autopsia egiten hasi arte. Koaguloak baditzu biriketan eta respiradoria sartzen daira, zari zitzen bomba bat. Akabatu da pertsonean. Orduan, gauza nahiko grabiak dira, datu da behintzat. Eskatu beharko genuke dena, ikertzea. Ikertzea, seri. Norbeten ere baden bada betxu zeran, informe hau eta hola, idazteko e-mail bat edo, edo Kristian ipasatzen dut, eta beraien bitartez. Lurrak bere vibrazio naturalak dauzka, eta lurran elektromagnetismo gabe, gu momentu bat hilko genuke. Guk behar dugu, lurran pila horretara konektatuta. Lurrak dauzka, vibrazio batzuk, era naturalian. Horietako bat, nahiko entzun duzuena, segurazkera, resonantzia Schumann, ez? Hori entzun duena gazo. Schumann resonantzia da 7,8 gigahertzioetako frekuentzia, eta oso kuriosoa da nola gaztun guztiok
egokituta gauden totalagoan bitartez frekuentzia erratara. Gure pentsamendua bai, pentsamendu horretan, gure buruan normalian dago frekuentzia pulpurrila, hemetik dago pixka. Baina media bezala, oin, nire nagoela itzeriten eta zuek entzuten, teorian esna, egongo gara 15 eta 25 tertzio bitartean, beta uina deitzen dira. Begiak izten baditzugu eta jartzen badugu musika lasai bat eta arnazketa sakonak egin eta hola, izten gara onda salfa deitzen dira, 15-etik 8 hertzietara. 7,83ko horretan, dago muga, lo eta esna egotetik, ez? Hortik bera, sartzen gara ja lo frekuentzia. Ateratzen delanean bebe, halako frekuentzia bat, muga bezala hortara egotitzen gara. Lurra gauzo beste frekuentzia asko. Beste frekuentzia naturala da 1,0 hertziotakoa. Hau kuriosoa da, nire bihotzen taupadak egokitzen dira bai lurran frekuentzia natural horretara bataz besteko bezala. Normalean 60 taupada inguru dauzkagu bataz beste, kilolari batzu, berrogei, bat amapiko bai leitezke, baina azkenean egokitzen gara da lurrak berez dituen frekuentzietara. Zer pasatzen da, gu azten hori magara, artifizialki, beste elektromagnetiko batzuk sartzen. Aldatzen dugu fondoko balore hori, genetikoki oituta gagoz frekuentzia egitela, fondoko balore egitela. Eta lurrak bere magnetismoa bai, historian ziar aldakorra da. Nik asko lantzen dut geometria, zinako gara maizuen geometria. Elizak eta jauregiak eraikitzeko dagoen logika, neurrietan eta hola, gure maizu, bizkate hau jakituria guzti hau sekretua izan da. Eta, eta Frantzian gozan talde bat, Elizen geometria aztertzen, eta gero, 80 markadan hasi ziren klaseak emoten, eta Raimon Montersi, honetan maizua, eta berak, izan zen CERNeko, Europako NASA edo CERNeko lehendabiziko ikerlaritako bat, oin 80 urte dauzka. Horretan liburu bat, Iglesia Romanika Camino de Luz, eta grafiko hau horrak betzen da. Oso kurioso, da, erdiaroak indo bai, gezurra esan duzkue goitzi bera. Garai ilun bat izan zala, eta historia hori, gezur absoluto. 8. urtetik 1900 edo, bizi izan zen, sekulako espiritualtasuna, sekulako garai honek. Lurrantzako eta pertsonentzat. Eta Elizatan, Elizak nola eraiki diren, ez? Gaur egun, Elizak bere ganatu ez zen, abendala 1000 urte, zer engainatzen dituzu erdi txiki baten, dago Eliza hundi bat egiteko, beragintzako zelako. Elizatan egiten zen, danik jaiak, merkatuak, kontzertuak, bilerak, eta horren zantzuak oraindik eritzen dira. Ibarren adibidez, Juan San Martinek ikertu zitsuan paper asko, antzinako paperak, eta lehen Ibarren arraten, Kriston parranda egiten ziren Eliza barruan. Trentoko kontzilioak debekatu izan Eliza barruan lo egitea, eta Ibarko udaletxeak eskatu izan Kalahorrako batzapezpikutzari, gaimena, han lo egiteko, ziren jaia egiten zen abendua 8an, eta kortu zeban jaio egin. 15 urte gehiago egitea, gero, egon zen Eliza bialitako baten bizita bat, eta prezeben burdinezko arrezi bat, eta neska kalde bat ez da bitia bestera, egon ziren bebai, baina izan zen garai bat oso potente. Eta gaur egun 2000 aurrera lurra ari da sartzen garai antzerako garai bat. Lurran magnetismoa bebai sozialki eraginan dago ze pasatu aldan pertsonetan. Orduan, Raimonen arabera eta ikerlari batzun arabera, lurrak bere magnetismoagatik oin sartzen ari da garaia, da berez garai bat espiritualtasun handikoa, alaitasun handikoa, maitasun handikoa, eta nik uste hori gara bai moztia dugu.
Bueno, esan dugu esan, espektro elektromagnetikoa behin da, frekuentzia oso bajutatik altutara, nik ikusten duguna da, zati txiki bat, zati itxasuna. Nik ezartuko gulda zerran esplikatzen eta zera. Bueno, hori eskema berdina, dituzke frekuentzia artifizial bajua, egindarra, 50 hertzio, puntu, irratia, telebista, radarrak, infragorria, gero itxasuna, zati txikiago. Gero, ultravioleta, rayos X eta rayos gamma. Hemen dago zientziak mantentzen daben gezur handienetako da. Zientzian izen. Ez da gazen zurik, gainera artikulo zientifikoak mai gainean jarrita, gauzak ez dira da. Zientziak esaten da, ultravioleta betik aurrera, dira, radiazio ionizatzaileak, radiazio ionizatzaile batek atomo erituran egiten dago eta ADN katiak puskatu ditzake eta kalte molekularrak eragin ditzake. Eta onartzen da, gaur egun babesten gaituzten begiak hori izaten dute, radiazio ez ionizatzaileak daukaten efekto biologiko bakarra berotasuna da, efekto termikoa. Eta legia horretan oinarritzen da. Baieztapen hori, desmontatzen duzu 10 segundu. Ni, claro, nerabei eta telefonoa nola ebil eta zaila da hezkuntza egitea horretan, ez? Gero garen entzeko modu pixkat babes neurriak eta diseinu elektromagnetikoa eta nik ineban izan zen, bera labak 12 urte zituanean, jarri dituen bera eta bere hiru lagun, mai baten eta jarri mugikor bat, zera egazken moduan, modu avion, eta bueno, paseo eskua gainetik, eskaner bat bezala 15-20 zentimetrotara, ez? Pero, mugikorra, piztu, jarri datua, wifi, zera, bueno, pasatu berriro gainetik eta, ai, pika huitzen dago. Janak, modu guztiak. Pika huitzen dago, hori ez da efektu termikoa. Hori da, efektua sistema nervioso. Eta jan, paso gora botatzen duzu, zientziak aurrego mantentzen daren baieztatzen. Bueno, aparte, ikerterapia da, ikusiko ditugu lagurpen bezala. Bueno, sigla hori da, zera, izakiak telekomunikazioetarako erabili dituan Winik, ez? Hemen, ezaguneko jartzu dago, UHF berez da, frekuentzia ultraaltua. Hartzen dago, 300 megahertzetatik 3000. Tarte horretan, frekuentzia tarte horretan daukagu gaur egun diran teknologia gehiago, telefono mugikorrak erabil da, 300 megahertzetatik 2000 eta figura, wifi 2400, gaur ez da wifi bat 5 gigahertzetan, 5000 megahertzetan, irratia dago justo bizkaterako, ez, FM-a, eta sortzitik 108-a, horren ikusten duzu eta frekuentzia igoa da, luzera txikitu ditu da. 300 megahertzetan luzera baldin bada metro bat, 3000-etan dira 10 zentimetro. Orduan, oin, 5G-ekin eta satelitetatik igo diran frekuentziak, radarrak eta zera, dira frekuentzia milimetriko. Eta eraginak, desberdin dira frekuentzia milimetriko bat izan, edo ez frekuentzia bat izan. Azkenean dago, gero da frekuentzia gehiago, aukera gehiago dago, eraginak edukitzeko. Konfinamentu hasieran, nahiko birala izan mediko baten bideo bat, estatu batu batena, Thomas Cowen, ez dakit ikusi zenuten. Aipatzen zeman Arthur Fiskenbergen lan bat, nola, gizakiak teknologian aurrera egin gaben bakoitzean, egon dara osasun aldetik egokitze bat, ez? Azkenean, gure tripe bat da, gure gorputzan mekanismo zoragarri bat. Tripea berez da, egoera elektromagnetiko desberdin bati gorputzak egiten daben egokitzeko krisi bat. Eta non daukagu egoera elektromagnetiko aldaketa bat ere naturalean? Udatik negurako kasea. Udan, daukagu eguzkitik jasotzen ditugun eremu elektromagnetiko guztia, gainera
D vitamina, zera, gauza asko egokitzen dira eguzkiakin. Claro, pasatzen gara, igual ditzarra egokitzen. Eguzki ordu gutxia, gorputzakin behar dago krisi bat, zelula asko apurtu, zera, negu hauetan pasatzeko. Gripe bat izan daiteke, halako zer bat. Orduan, ikerketa betan, Arthur Fichtenbergen liburu honetan, agertzen dira, gizateriak ez dituen pandemia ezberdinetan, adibidez, 1889ko gripea, ditu zen Errusiar gripea, gripe Errusiarra, eta izan zen, erloju baten bezala, Europa eta Estatu Batuetan hiriburuak eta herriak elektrifikatzen hasi ziren garaiko. Gero, gripe Espainiarra, 1818, Lehenengo Gerra Mundiala bukaeran justo, urte haietan militarrek ja zeuzkaten komunikazioak mundu osoan zehar irrati uinekin. Irrati uinak martxan jarri ziranean, egon zan hor, oso kurioso izan zen, aitzakin berbetan eta hori gure aitzitza eta mamek eta ezagutu gabe horri buruzko zer, baserri bat egin zirela bi, nire mama familizan behar gripe horrekin da izan bi ume, eta kurioso izan zen, gaur egungo gripea eragin asoziatzeko dauka zarrekan, 1 milimetriko horiekin, baina irrati uinak izan ziranean, uinak, zuera zen, metro bat, metro terdi, orduan, eta uin ondiagoak eta analogikoak. Ume batek edo gazte batek ur gehiago dauka, eta erresonantzia sor daiteke zuzenean dira alturekin. Uinekin be, adibidez, wifi bat jartzen baldin baguen, wifi bat dauzka, 12 zentimetroko uin luzera. Pasatu lehik, 12 zentimetroko uin luzera horrekin, uin hori hemen egotia pululatzen, eta guk 12 zentimetro ingurlan gorputzean, gauza ez dut asko ditugu, bihotza bera, izan deke, frekuentzia horrekin mi ondo egotia, eta bizitzea bihotza goztak eta 12 zentimetro ingurukoa, emakumane bihotza nioen bizkata handiagoa, eta bere resonantzan sartzea eta bera oso gaizki sentitzea. Azkenean, elektrosensibleak bihurtzen direnak ez dakigu zergatik bihurtzen direnak. Hango dira arrazoi emozionalak eta horak bai. Fizikoki, badago egin da. Bueno, gero babes mugu. Eskeria daukagun, teorian babesten gaituzten muguekin. Indukzio magnetikoa, hau da tensio altuko linea batek edo transformadore batek eragin dezakena, Espainian eta Europako herrialde askotan muga da 1000 nanotesla. Gero, 100 nanoteslako muga pertsona gomendio etzela, baina Suedian, lana dautegian, 8 ordu jarraian egoteko indukzio magnetiko pian, gehienezko balorea da 200. 8 orduko lanpostu bat. Eta hemen muga da 1000. Eta lanpostu bat den dira. Exagera. Frekuentzia altutan, UHF adibidez, 900 MHz-etako frekuentzia baterako, gure babesten gaitxuan legiak, muga bezala dauzka 4.500 mikrobatio metro karratu. Unitate hau da, potentzia flujo da. Metro karratu batetik, zenbat batio pasatzen dira. Ur emari bat izango zen. Emari. Orduan, 2000 urtean, mediko talde bat, elkartu zen Salzburgon, eta konbentzio bat egon zen, eta esaten zuten 1000ko balorea hartzeko muga bezala. Orduan, 1000 eta 500 egin gutxien. Orduan, mediko talde berdinak zen, babes osoa aurkitzeko 10 eta jetzi behar zen. Gero, 2011an egon zen, Europako Kontseileko ebazpen hau, 1815 ebazpena. Ebazpen honetan, gomendatzen da epe motzera 1000-tik jaistea eta epe ertainera 100-tik. Eta moduko batek funtzionatzeko oso espaldura gutxikik, fondoko balore bajuakin ja funtzionatzen dauteko. Guk etxe baten azterketa bat egiten dugunean, 100-tik gora topatzen dut ditugu baloreak logeletan, horreina pantaiamentoa egiten ditugu. Paretak edo leiuak edo horretzen izango pixak horri buruz. Antena batek uina banatzen dago argitxasuna izango da zen. Fokoa ikusten duzunean,
berutz eta pixkat horizontales. Orduan, biztara ez baldin badago, normalian baloriak meso bat dutu. Batzutan egon antena dago oso gertu, etxe bat dagoaz antena eta zure etxeen artean, eta balore oso bajuak izan dira. Normalian, antena daukatenek oso balore bajuak dituzte, baina, pentsa, etxe hau, naino gabe, gora baldin badago, errebote binak itoneko lirakez pila bat, eta paretatan, 190 gutxi gara errebotatzen da. Deioetan, alderantziz, deioetan saltzen da gehiena. Baldinetan, deio behira berriak, batzuk daukate kontrol termiko ultravioleta izpiak pizkatiz ladatzeko filtro metalikoa dituzte, behira berri asko, passive hausenak eta da, eta behira hori beneko pantaiatzen da. Orduan, eskema hau da, goizik ikusita, Salzburgo berian dago, antena hor baldin badago, ikusten duten nola, ere egitek izala egiten da. Balore altunak hemen gorez, bi hauen artean hemen gorregotia hor dugu, pentsa, nez eta gertu egon, biztan ez baldin badago antena, baloreak igual nahiko nahi izan dut. Horrek antena dira, tximenea itxurako horiek, basaudituak. Ikerketak. Eragiten dutela, dakigu dela militarrek ikertzen dabe ze efekto, elektromagnetismoak ze efekto dagan, ondala urte baino gehiagotik beti arma bezala erabiltzeko buruekin eta. Hau da, irrati transmisoare bat, 1992a, konturatu ziren, denbora luzez egon ezkero, irrati transmisorea horren ondoan, osatzen zera energia, suminkortasuna, gaizki logitia, bizkatuta esnatzia, buruko minak, eta hau bai denbora luzeko erdira. Nire gozu hitz egiten duen pixka etxe barruko inalantrikoa, ez batzu dira antena bat etxe barruko notitzia bezala. Antena ezberdinak. Eta ikerketa da, 50 urte dago, Parisen egin da, antena baten inguruan. Antena hori hemen, eta hemen antena da distantzia. 10 metro, 10 kiloko kamarera, 10 kilonera, eta grafikoan sintoma ezberdinen prevalentzia. Eta sintoma berdin, nekia, suminkortasuna, buruko mina, náusea, depresión. Hau, eskola baten egin norketa hau, aparatua hortxe jarrita, eta neurtu genduan ordubeteko klase bat. Ordubeteko klase bat, wifi-akin, eta aparatua datuak erregistratzen. Eta grafika hau zera. Horra zeran, ume guztiak batera pizten dituztenean ordena gaiuak, kriston pikoa. 30 milibatio, 30.000 mikrobatio metro kuadratuko. Eta gero, ikusten dituzen beste piko hau, portatilek, hor ezutekarri aparatu, aztera, entzun porrenduan zabari lortiko renduan balore. Portatilak, espaldin badago argazkin moduan, minutuero, egiten dago, 2 segundutako seinale bat, beste wifi-ak bilatzen. Eta, piko horiek hori dira, minutuero dagoen piko hori. Gero, wifi-akin datuak hartzen eta jasotzen, baloreak ez dira inartuak. Baina, minutuero dagoen zer hori. Eta, gero, portatia hola erabiltzen dut duzu, wifi-a konektatu gabe, nahiz eta egon, pasamortu baten, minutuero dakazu, seinale bat nahiko potente. Bueno, eragin termikoak ez diranak, 6 talde nagusi hauetan nagatzen ditugu. Entziko ditugu bakoitzak encefalograman efektuak, glutineara, berusametan encefalikoa, DNA apurketak. DNA apurketena izan zen oso potentia. Egon zen ikerketa bat Europa mailan, Proiektu Reflex, deitzen da. Interneten begiratzen baldin baduzue, idazten baldin baduzue Proiektu Reflex, errestamatuko duzue informazioa.
proiektua zen oso pomposua, zehazten zen 2000 urtean, eta zen 2000-tik 2012, 2012an bukatzeko, eta zelan zuzendari bat, Jonas Alcocer, eta parte hartzen zuten Europako 12 estatu bakoitzak pare bat ikerlarikin edo ikerlari batekin. Espainiatik egun zen Valentziako mediko bat, Claudio Gómez Terreta, eta zituen 3 fase, 2000-2008, lautik 8 eta 12an bukatzeko. 2004an publikatu zituzten beraien ikerketen lehendabiziko ondorioa. Lehendabiziko ondorioan publikatuta dago epe luzera DNA apurketak ematen dira. Zelula apurketa eta DNA apurketa. Zer da apurketako DNA? Exosomo bat. Edo virus bezala interpretatu daiteken zerbait PCR-test bat. Hori, badakigu 2008tik zientzia. Gero odoraren sedimentazioa, neurresultantea, ikusiko da. Gero, hau publikatu zen ekainean, nire hildu zitzaidan goiz baten, ostira baten, irakurri nola gainetik, eta arratzaldean, ja, esan sartzen, eta zelan bere putmeta, eta zientifikoki errebizatuta. Sinatzailea dira Marconi Institutoko ikerlari batzu, gero Moskuko beste medikuntza unibertsitate batekoak, eta Michiganeko beste ikerlari bat. Eta, bai, estatzen dutena da, 5G uinekin, azal mailan, zelula apurketa dagoela, eta coronavirus bezala interpretatu daitezken DNA zatiak sortzen. Desagertu izan, gero, Durango lagun ingeniero batek PDF-a lortu zeban, eta badaukat. Ikerketa hau nahi baldin baduzue bai, eskatu eta bialdu. Gaina oso politia da, agertzen dira, artikulo zientifiko horretan agertzen dira marrazkitxo hauek, nola DNA bera, da formaz da doble helice hori malguki bat bezala, malguki bat da induktore bat, da antena bezala funtzionatu dezaken zerbait. Eta gero DNA ezberdinak funtzionatuta bai, funtzionatuta hartzen dituzte toroide formak eta gure biologiak hartzen dituen formak gero teknologikoki bai kopiatzen ditugu elektromagnetismoa. Jakin barik igual hori kopiatzen den dola, baina forma horiek hartzen ditu. Espikatzen dabe, zentzu horretan, azkenean gure DNA da antena kapabel bat. Ikusteko, ikusi ditugun 6 talde efektuen 6 talde horietan, ikerlariak ez direla izan lau hippie, ez? Tartean Davos unibertsitateak, gero Robert Kagan kaso oso heavy izan zen, Motorolak jarri zeban ikertzen, honi behan zera, ez? Reflex proiektuan antzera, publikatu zituen den da biziko emaitzak eta dibutat. Karolinska Institutuan dago neurologo bat, Ole Johansson, tipo makina da, OMS barruan Kriston Gerra egin ditu, mediko honek, neurologo honek. Eta Karolinska Institutuko da, Nobel sariak ematen dituztenak. Eremu elektromagnetikoak efektu termikoak bakarrik dituztena defendatzen jabe inork ez dut uste Nobel saririk idea horren. Berak ezur bat mantentzen. Geruza zefalikoa. Geruza zefalikoa berez da, hemen dauden zelula atxo hauek. Zelula hauek egiten dabe filtro bezala, buruan dauden zainak eta arteriak eta neuronen artean. Geruza horretan zuloak sortzen baldin badira, neuronen espazio horretara sarraitezke zikinak, ez? Gaitzak sortu ditzaketen zikinak. Adibidez, krioiak sartuta sortzen ziren zera, behi-eroen gaitza. Behi-eroen gaitza ezin da sortu, geruza metanzefalikoa ondo dago. Eta Rusian egon zan ikerketa oso potente bat, geruza metanzefalikoakin, eta horren arabera, gomendio batzuk esaten dituzten, eta gomendio bat ziren, 3 minutuko gehienezko telefono erabilpena dei bat, 3 minutuko gehienezko dei bat egitea, ze hortik aurrera, bataz besteia hartzen ziren, geruza metanzefalikoan zudotxu. Danok itzen dugu, 3 minututan. Eta gero, 15 minututako atxedena, deien artean, geruza metanzefaliko hori berriro berregituratzen. Gure bakutza,
bera bakarrik sendatzen da, bera bakarrik berrek ibatzen doia, orekatzen doia. Gomendio esela hori publikatu zuen. DNA apurketak, esan duguna, reflex proiektua, Anikofer buruzara. Zepello, ez dago munduan aseguru etxerik, bere polizan eremu elektromagnetikoek eragindako kalteak babestu ditu. Hoi bai irakurtzen dituzte ikerketa zerbitzua. Baina Zepello mundu izan doi Londresen ikerketa oso potente bat, mundukorra asko erabiltzen izan jendeakin, eta ondorioak izan ziren, lioma, beraten inguruko tumore bat, egoteko aukerak bikoizten zirala, idertzen zirala 2,5-gatik, nervio zerumen liltzia, inguruko mina, sintoma pila bat dagoz artikulo zientifikoetan. Burun pineala. Hau da, glandula pineala, burun pineala. Hau da, barruan dakon pinportatxo bat, gero dagoen sensore berezi horietako bat, asko ditugu. Baina sensore honek bereizten dago, eguzkia dagoen edo ez. Eta eguzkirik ez baldin badago, azten da segregatzen melatonina, eta melatonina hormona hori maila batetik aurrera odolean lokartutzen. Adibidez, melatonina ere naturalean dago ardo beltzak. Ardo beltzak ematen daen logure puntu hori, melatonina egoeratxo. Orduan, ze pasatzen da? Burun pinalantzako, glandula pinalantzat, eremu elektromagneto artifizial bat, ez da eguzkiza, baina ez da normala bez, gau balea. Orduan, batzutan, melatonina segregazioa altera egiten da, eta orduan, loan kalidadea murriztuten. Hau da, melatonina eguneko melatonina kantidadea ratoi bat, pertsona baten antzera. Orduan, ordu batetik aurrera, maila batetik aurrera, lokartu egiten gara, lo sakonena, hartzen dugu, melatonina gehien dakagun momentu. Eta guk lo sakon hori behar dugu, gure zelulen regeneraziorako, birsortzerako, orduan, ez baldin badara, lo sakon horretara egiten, gure zelulek ez dira birsortzen behar duten bezala. Efektuak izan daitezke, hainbat. Zerratzen da, alteratzen baldin bada, ere naturalian, hobiena, gorputzan dako da, esnatzea iratzargailu gabe. Melatonina, ditzen danean, bere balorera, ja esen dugu lo gehiago egin. Ze pasatzen da, hori alteratzen baldin badago, eta pikoa baldin badago, iratzargailua jotzen da benean, esnatzen gara, ez dakikuran mundu dugu. Experimento honeko gehiago esan zen, irudien nahiko espektakularra dira, arratoi baten zerebruan xafla bat, porte bat eta dira nekrosatutako zelula. Gero, claro, eremu elektromagnetikoen historian, zientzian dago gerra modukoa. Publikatu zen, Suediako unibertsitate baten, eta gero atera ziren, beste bi ikerketa esaten hau guztiz ezin zala demostratu. Dago gerra moduko bat, zientzian, ikusi da, esperimentu bakoitzan norko zaintzen da. Beste bat ebe izan, ikusi, emaitzen arabera, dirua mikikoa ateratzen zen eta emaitza bat datzen zen. Bioinitiatibe puntu bat egera mundu mailako elkarte bat, bilduta dagoz ikerketa pile bat. Eta, beraien ondorioak, minbizia, zera hori, itzegin dugu, ez? Baina oso garrantzitsua da hori hau. Eremu elektromagnetikoak kaltegarriak izan lehikez, baina onuragarriak bai. Eta entzinaia, 20. mende hasieran, ikerlari bat George Lakowski, eremu elektromagnetikoekin itzen zituela sendatze brutala. Bere liburuan agertzen da, azaleko minbizi bat radiazio sortutakoa,
eta bere tratamentuak egiten zituen alako bobina batzuk eta frekuentzia ezberdinak jarrita, zenbatzen zituen igual 3 astetan. Gero ziren William Reid, Rife bai, frekuentzia ezberdinekin gaitz ezberdinak zendatu dituztenak, Hulda Clark. Orduan, elektromagnetismoa erabili daiteke zenbatzeko. Izan da iraganeko medikuntzan parte, baina etorkizunerako dago kriston potentzial elektromagnetikoki sendatzeko. Orduan, hau dana jakin da, ezin duguna utzi da gure teknologia gure osasunerako kaltegarria izateko arriskua egotea. Eskatu ditu bai udaletxean, moratoriak demostratu arte kaltegarritasun eza ez jartzeko antena, ez jartzeko 5G antena. Gure gorputza dela egokitzeko makina bat. Guin elektromagnetiko berriak jartzen daira, gure gorputzak izan egokitzatzen bat. Ezkerina, ez dakit nola bizi izan duzuen konfirmentua, zera, ukin duzuen griperik edo aitzerenik, martxoako gehien, eukina bat, 18 sukarra, eta alako sukarrik enaban euken hori urte nitzuenetik, baina ez tetan, kristo, niña, oso hartu eman kloro dioxidoa tope, eta horreko gurean ondo nero. Orduan, eremu elektromagnetiko berri egin gure gorputzak adaptazio bat inbertu dute, eta danak inbertu dugu adaptazio hori, zeria satelitetatik eremu elektromagnetiko berriak botatzen da dira 2019 bukaeratik. Eta konfinamentu garaian alera, dio bueno urtetzen zen gara, eta, ostras, zuntan urten eta grupo niña, zera, kararlo, oso nekatuta, orduan, zer, nire ustez da, frekuentzia berri horietara, gorputza dagoela, nola egokitzen da, Bueno, estatu mailan bebai ikerlari asko dira, Espainia mailan, artikulo zientifikoa publikatuta dituztenak, Luis Baldasano, Raúl Piñal, ikertu pila da, Baldasano, Ibaia jo Zerrakin, Raúl Perreta izan zen proiektu reflexian parte hartu zebana. Eta hemen bebaia zizinan, baina zensura eta alako zerekin. Garai hartan, Ostegi gogoratzen duzuen Valladoliden, antena bat zegoela eskola baten onduan dela, eta egin zirela eskola baten bi ume leukemiakin. Leukemia eta eskola horretan, 300 umekin, 3 izi. Garai hartan izan programa bat, Documentos TV4 Contracorriente deitzen dana, eta programa zeban guztiz bukatu. Jarri dute argazki hau, hartzen da, bukareko kredituak, kamarak, zera, parte hartzen denak, eskerrak, eta programa bukatuta zegoen, eta justo emititu jazanean, zentzuratu zuten. Ondo jakitea, garai hartan izan 2008, ez todo horatzen dut. Baina, zentzuratu izan zen, eta programan egiten zuten, alde bateko zientzialariak, eta beste alde bateko zientzialariak. Tartean zoan telefonikako konsejero edo bai, esaten da bera, bueno, dago ikekorik ez dago izaldi zeru bat. Baina, ondo dago, jakiteko garai hartan ja ze zentzuratzen. Gaur egun zentzura dago bildurgarri, ezagutzen duzuen ze gai dira justo zentzuratzen direna. Bueno, higiene elektromagnetikoa. Hau, barneratzen jo behar daren kontzeptu bat. Garbik eta higienea egon bezala horiek eta garbitzen dituenean. Ikasi behar dugu, teknologiakin konbibentzia hori hori izaten. Sakerian eramaten dugunean mugikorra, itzalita eramaten datuak, wifi-a, Bluetooth, kokapena, indikazio zera. Ze horiek, azkenean antena bat sartzen duzu zure gorputzean. Gaur egungo telefonoak, hori dena deskonektatuta bai, emititzen dabe gehiago. Normalian telefono batek deia bat hartzeko jarrita dagoenean,
egiten da bena da, bakarrik 8 minutu ero, 10 minutu ero, egiten da 2 segundutako dei bat, gertuen dagoen antenari, esateko ikusi, nahiz 6, 5, 7, ez dakiz zenbaki, eta emetzen dago. Izaten da, bafletan eta entzun da erkingo duzu egin baino gehiago, eta entzun, pop, salatu hori, eta ez dagoela ez deirik eta zezer. Hori da, telefonoak egiten da ben, dago lotura zain hori. Eta da, asko zain du zer jartzen dugu, gero etxe barruan, routerratan. Ni routerrakin gomendatzen dudan egitea alderantziz, beti itzarita eukin, baina ez routerra, routerreko wifi-a. Eta, normalian, telebista kable bitartez konektatzen zara, eta ordena aiutara ere, kable bitartez konektatu. Eta, jende asko, aldetu ditu da. Mi router tiene 5G, 5G hori ez da gozaren eraundandiko teknologia. 5G da wifi 5 GHz-etako da, beste frekuentzia, bi frekuentzia kontratuz gaur egonean routera, 2,4 eta 5. Orduan, komentatzen duguna hor da, routerreko konfigurazioan sartu, normalian sartu zara erabiltzen duzu nabigatzaia, Firefox edo Chrome edo erabiltzen dana, eta hori idazten da zenbaki, IP zenbaki. Mati.sortzi.bat.0.0, erako zerbait, zenbaki hori idazten da, eta sartzen zara routerren konfigurazioa. Euskaltegi edo Orange edo nagokione konpainiari deitu, esan zein dan zure sarbidea, eta gero, erabiltzailea eta kontraseña, usuario eta kontraseña. Normalmente jartzen da admin eta 00, admin eta ezer, sartzen zara hor, eta sartzen zara zure routerren konfigurazioa. Eta horren dezakezu, Google-an inalambrikoa itzali eta internet kable bitartez bakarrik konektatu. Bada kasu, routerra martxan, telebista martxan, interneta martxan, baina kutsadura gabe. Gero, norbaitek tablet baten, mugikor baten, behar bat dino, zerbait potoloa deskargatzea da, zaz, bueno, konekta. Aldi bada kasu, sarbide zuzena hola, konektatzea eta deskonektatzea dira 10 segundo. Routerra ikutu gabe, neteke konektatu eta deskonektatu hori, jakin gara. Eta egin ditzakegu jaula de Faraday edo zeo zer mobila babesteko? Bai, karo, badauz bai zorro batzuk, mobila saltzen duzula barruan, eta estaldura galtzen dago. Isolatu den duzu, bai. Eta guretzako? Bai, garbitzeko edo alako zeo zer? Bai, guretzako, babes lehorretan gero ikusiko dugu, elektrosensiblea direnak ez daukate beste remediorik. Batzutan etxeak bihurtze ditugu Faraday kaiola bezala. Dagoz margo berezi batzuk, grafito du margoak, grafito osorio horrela deitzen da pantalla bezala. Antena bat parien bat daukagu, normalian babesten ditugu paretak eta lehioak. Baina kasu grabo bat ez baldin bada, ez da oso onuragarria bez guztiz izolatzen. Faraday kaiola bat. Zergatik, duzu kaiola totala, lurreko frekuentzia natural horiei bebai alteratzen dituzu. Gu behar dugu lurrekin konexio hori. Gu normalean, apantaiamentuetan saiatzen gara, posible baldin bada, L bat baino gehiago ez apantaiatzen. Bai? Etxe baten beha apantaiatzen baldin baduzu U forma egin, U-a, antena bada, kartogare bada. Alde batetik apantaiatzen duzu, nire ez talde batetik erakartzen ari zara ez dakizu zer. Gero igual ez da ondo sentitzen. Nahiko zutila da, gu oso izaki komplejua gara sentikortasunan aldetik. Ikusi nuen bebai, egiten zuten hori eraikinetan, como tierra, oza, toma tierra. Bai. Holan, zana era. Osasunan ikuspegitik lur hartunea da gauzatik garrantzitsuena instalakuntza elektriko bat. Lur hartune hon batekin etxe baiak hobeto sentitzen. Pasada. Bakarrik lur hartunea hobetu, eta lan askoetu dugu elektrizistei lana ematen. Alako lanekin. Eta gara, pantaiamentu egiten direnean, pareta bat margotzen danean, normalian plaka batekin, pareta hori konektatzen dugu lurrera. Baina, konektatzen dugu beste kable batera, zareki potentzial bezala hor. Lutiatzen dugu asko gauza gaizki egiten, adibidez, pantaiamentu baten, eta eremu elektriko normala neurtu, eta igual, ez dakit, jarri margotu eta 20 voltiometroko eremu elektriko. Eta konektatu tierrara, eta egun, ahi bat, normalian, tierrara konektatu da 0-ra jitzen eko ditzaile. Claro, argintarrak ez daka begirik, eta horregatik konektatzen baduzu tierra entxufe sistrin batetik, horrek kasu, eremu elektriko pila bat entxufean inguruan, eta
beste kable extra batekin, eta bueno, eskar komplejoa bada, baina oso garrantzitsua. Toma de tierra oso, lur hartune oso nakitzea ezin. Eta... Bueno, gero, mundu mailan dago zera, deialdi internazional bat boskean moratoria eskatzeko. Hau bultzatu dago Arthur Fistenberg, tipo estatu batu da honek, ikerketa ugari egin ditxo bai, tartean erlien murriztia eta insektu asko, insektuen antena elektromagnetikoa dira, eta nena oso txikia, uin milimetrikoa. Oin gehitzen ari diran, uinen antenak dira. Eta hor, liburuan agertzen duzko goratzen ze parke naturaletan Alemania nuestro zala, baina toki batzutan intsektuen 80% desagertu. Bueno, gero babes dut lekez itzen dut bizka. Margoa dagoz, dira margo beltza, gajitos margoa, tela doa dagoz, kotoizko telak, nena daukatela aridura oso fina, zigarrakin eta korriak egin. Telak behar egiten dago izpilu ez kantai. Hortinak jarri daitezke, eta kasu grabetan, ohe bat doa, jorratu egin daiteke, dozel bezala bada, egun horiekin, tela egin. Gero mugikorra, pinganillo batin erabilita, urruntzen, baloriak asko murrizten dira, baloriak esponentzialki murrizten dira. Hau da, lehen ikusi duzu eskola baten neurtera egin genduan, ditu ziguten wifi-a neurtzeko, baina wifi-a neurtzera, eta hori ikusten duzuen pirulo zizindro hori, telefono mugikorren antena da. Eta zeukaten eraso gehiago, telefonia mugikorratik wifi-a gazi baina. Azkenean, ekarri izan genduan apantaiamentu bat, kristala babesteko film bat jartzen. Bakatu etenak alen zaitu batzu baten, azaltzen ari zaren hau zer da, etxea ukiteren paketikoetatik babesteko. Hola, antena da bortzen, eta... Antena dago kanpoan. Hor parea, lengoa jasiko antena da. Hori. Hau da, ikasgela batetik eta dago argazkia. Eta abestu behar izan genduan, hau dira bi klase. Kristalari da jartzen justo dormentzen. Eta antena dago, alago puntua. Baren genitxoan. PA hor da, access point edo punta acceso wifi. Wifi-a dago dela nortxe, punto hietan. Fijatu gara, zeia gero, eta segurtu gaudela balore. Gela baten doa, irakaslei eta beti esaten dugu wifi-a nun dagoen arabera, banaketa ez da homogeneo. Egon daike punto beroak sortzen dira, pareteen formen arabera, egon daike punto baten balore bat kristona, igual 1000, eta hortik 3 metrotara 100 edo 200. Guzu behitxuko baloreak ez daik. Galdu gabe, bakarrik fijatuko gara piko maksimoetan eta taula honetan, 6ak eta uran. Hau da, apantaimentu egin aurretik, bat puntuan 600 mikrotamar, 900 mikrometro karratuko, eta piko egin duzi, 6.000, 9.000, gero apantaimentu egin dut, kristala babestu ondoren, 6.000 eta guztioneko pasatzen da undalero batera, 9.000 sortzeneko undalero mazazpira, pantaimentu nahiko txukun. Baina, bat puntuan dagona, piko altu gara. Zer pasatzen da? Beste baldin badugu beira, kanpoan dagoen antenatik, barruko seinalia bestak eretzen. Orduan, justo, baitzen dira pila bat, hori galten ditzen da pixka. Ez da asko baina. Urte osua, gorra egotia, beste punto baten egon baino, 8-9 aldiz radiazio gehiago pasatik. Juminan gurasoak eskatuta, hanpak eskatuta, wifi-an azterketa bat egitera, azkenean bukatu genduan, antenentzat babesa egiten. Gauzan hirugarren pisua, justo bere azpiko ongela,
Zeukan ezer. Gelditzen zen, denatik bera, den ikusi dugun eskema hori ez, nola argia bezala banatzen da nola, gelditzen zen bera, baloriak asko murrizten ziren. Bueno, eskema oso politza da. Eta publikatu zen, 80 hamarkadan eta publikatu zeban NASA. Eta osasuntzu egotia ez da gaixorik ez egotia bakar, osasuntza egotia. Orduan, astronautak eta zelan asko zurriten zeben, gure esperimentotan, ikertu zituzten zentzu ziren osasun faktore garrantzitsua. Eta garrantzituena bizimodu. Zer pentsatzen dugun, zer atxeden, zer aktibidade gaun, zerako harremanak ditugun beste pertsonekin, nola jaten dugun, ez da, azaretik barrura zelan bizigara. Bigarren faktoria, ingurumen. Ze ingurutan bizigara. Ze aire kalidade gaun, elektromagnetismoa, zarata, ze kutsadura kimiko. Hori horiekin, ja, 1,75 gora da gau. Gero genetika esaten dago, genetika oso faktore garrantzitsua. Genetika ematen dutzuna da, boleto gehiago, zure arbaso edukin dituzten gaixotasunen arabera, ahulago izatea gaitz batzuk jasateko, baina ez da faktore garrantzitsua. Zure arbaso guztiak, indikan dugun dituzte kristo batien da, tokatzen batzuk, indikak ahulak edukitzea. Baina, ez da hori faktore hain garrantzitsua gaixotzeko. Gero, azkeneko faktore bezala, osasun sistema. Osasun sistema ez talako osasun sistema, gaur egun dago, osasun sistema. Hirugarren munduari laguntzea nahi badotza, COVID-a edo beste edozein gaitzi aurre egiteko, ez ditugu bialdu behar medikamentuak eta maskarilla. Bialdu behar duguna bizimodu gona. Eta edozein gaitz sanitariori osasunan ikuspegitik aurre egiteko behar duguna da bi faktore horrekin gartzea. Ingurumen ona eta bizimodu ona. Ez dago besterik. Garrantzitsuna bizimodu, claro. Bueno, hau da bantxe, sartuta nagoen ikerketa baten, gutxi batzuek atxarro, horretik ez dago, nahi badau norbaitek boluntrez bezala proba bat egitea. Azkotatu mobila. Kotxe nagoen mobila. Kotxe nagoen. Montu horren erakutsi batzuk. Estela kotxe nagoen montu bat, pari denak. Mobila behar Mobila behar. Bai, nire nire mobila. Joan, itxarondo izu. Pari gana jarri. Hanik esan dagoen edo zioz, hanik indabeliko bera. Indabeliko ikusuko balantzea. Bekatuta dago nire. Proba egiten azteko oso garrantzitsua da, bi hemisferioak hori gatuta. Baina, hartuko dugu beso bakarra, ikusiko dugu zure erantzuna, horretia. Ozen? Eta, utz. Mismo necesitará que te diga. La leche no presente. Eta baina, hartu dugu, pero muy korra. Eta jarriko dugu bihotzean. Eta ikusiko dugu erantzun berdina da. Ikusten duzu, indar oso gutxi dara, indar gehiago egitera juten bat dinazara, jun indar egitera. Indar ator politika. Ikusten duzu ez? Ekimen oso erezkena. Kentzen dugu muy korra. Al segundo gutxitan, ya está casi ikusi. Ya fascista, eta baina hartuko dugu hau, jarriko txago horrela, eta zerete, jarriko momentu. Zuzen, eta jarraitzen hau fascista izan. Ez gauz konpintzat, laguna gara bai. Horrean, bueno, honetan gabiz, denbora dirua sartzen, ez dakit noiz egoan sartzen.
gustatuko jatan prezio ondo egotia, eta nahi dut itzi ere bai, hau pixkat onditxua bat, teknologia horreinakin, kolgante bat, eremu elektromagnetiko hauekiko, gure gorputza indartu mantetzeko energia. Bueno, pasa pixkat dituzte gero. Badakizue bai orgonitena eta hori, babesteko? Horreta asko dago eta gehienak, gaia bukatzeko, historia honetan, dakagu askotan oso ikuspegi antropozentrikoa, ez? Pertsonen osasuna, eta txoriak izan dira oso kaltetuak historia honetan. Baina hori badago biologo bat, Alfonso Balmori, ikerketa ezberdinak dauzka, bai txorien migrazioetan, zera, guardian zan daukera? Nara edo, Nara ez. Txolape. Bueno, hauek hirietako txoritxuak izan dira beti, eta hori hiri askotan desagertu dira. Nik konturatu nahi. Telefono, eta biologo honek egosten dotza horri, telefonia molekularan antenei. Gero, zikoina asko bai, galdu dabe, emigratzeko ahalmena. Txori asko, erabiltzen dutena da, lurran lerrokadura elektromagnetiko desberdinak orientatzeko. Jartzen bat ditugu atmosferan, seinale berri pila bat, txori asko galdu dabe emigratzeko ahalmena. Alde horrek besti. Eta boska antena berri inguru bai, hildako txori asko agertu dira, Bai, horrek ikusten genituen urdu azkenako txori talde horiek eta jaz gitzi ikusten genituen aurten alde. Bertzen oso horrek migratzen dira. Paisana. Paisana, baita, ez dira ikusten. Eta, hauxa da, entzakau. Ikuspuntu honetatik babes neurriak zentzu edukien? Koronavirusen inguruko babes neurriak musuko deko egiten? Niretzat ez da genuen zentzurik. Ez dauka zentzurik. Ez, niretzat ez da zentzurik. Kontutan eukin virusan tamaina, zer ditugu uin luzerak eta hor, ez? Virusan tamaina da argi uina uin luzera baino txikiagoa, ultravioleta luzera baino txikiagoa da. Orduan, porotatik pasatu gonitzak. Sería, bueno, como de golur tantan batekin eta zera. Nik uste dut, mai gainean, zientzia aplikatuta, ez dagoela esperimenturik azteko kutsakortasuna demostratzen dara. Nire beratzen dama sortzean, Espainiako gripea izan zanean, teorian zala, munduan sortu zen gaitzik kutsakorrena, Bostongo hospitale baten, saiatu ziren kutsakortasun hori demostratzen. Aurkeztu ziren 100 soldadu, bolondrez bezala, proba egiteko. Hartzen zen, pertsona baten zera mugia, eta beste baten sartu, eta zegoen kontagio. Gero, aratago funtzionak, eta egin zuten esan zen, sekretazio horiek filtratu, zera tal, eta odolean injektatu. Odola, eta etzegoen, eta kontagio. Beste bolondrez desberdin batzukin, bide naturala esageratu. Eta gaixotasuna daukaten pertsona bakoitzak pasatzen zituen 10 gaixo. Eta baten onduan egon hitz egiten, liburuan agertzen da esplikatuta pulgarak egin, 10-15 zentimetrotara, eta besteen estulak jasen dut izan, beste hone baditu da, baina jendia etzan kutsatzen. Nik, positibo, lagako bagintuzte libre natural, eta PCR bera fraudulentu da, baina nik ez dakat inungo arazorik positibo da gaixori dago pertsona batekin egoteko, eta adibidez, baina azpizan masaje bat ematen ditu da honezian behin, inungo bildurrik dutatzen. Musukoa bakarrik erabiltzen dut, dendatan eta sartzeko, egin dut, denda batzuk eta baketera mehatxua, 3.000 eurotako multa bat jasotzekoa, baldin eta ez da dituzte arauak betea gazten.
errespetuz eta ez diskutitzea, zuzenean jartzen dut. Pasatu jarren, ibarren ausoko denda baten, tipoa, konspiranoia guztietan eta tanto, Mohamed, zer bat, egiten iluminatia, bestia, masoria, eta de repente sartzen ez den dena, así es la mascarilla. Mohamed, lo que pasa. O sea, mira que tú 100 y yo 3000. Bueno, la mascarilla jale, pero ya está. Gero badago teoria zientifiko bat, bai, ez? Teoria infekziosa ez da existitzen, badago. Nik esan dut biologo bat, eta mikrobiologian aditua, eta gure usuetok beheteke itzaldi, doktor bat emoten, hori defende, ez dagoela kontagioaren teoria falazia. Plomorfismoa. Kontagio fisikoa ez dakala indarra. Energetikoak, Bai, baina... Gure demoen energetikoak, gu dakago ikusi dugu, gure ikudan dago kartana. Zu jartzen hori bazara pertsona oso toksiko baten onduan, gaixo baten onduan, bukatzen duzu supermaka. Ia zara prestatuta da bai, energetikoak hori jasatzen. Nik esan nahi zinduan hori da. Igual ez horremezten musuko batik, agerraldiak eman dira. Agerraldiak edo inguruan, ez da, familietan, komunitateetan, hori ez da honegatik, inguruan bizitzen ez da energia horregatik, Zuk esan duzu energia hori tutsakorra dela, ez da, negatiboa. Eman dira komunitateetan kasuak, hori probatu da. Hombre, ikusi, lehen da biziko Euskal Herrian, Gasteizen egon zan lehen da biziko kasua, izan zan, hieta baten, hijitu ziren gara. Kasualidades, momentu horretan Gasteizen zegoen 5G antena bakarran munduan dago, Elisa. 5G. Hori ja antena gehiago dago Gasteizen, baina hijituena pasatu zanean, Gasteizeko 5G antenan munduan onzean hijituko herria guztiak. Orduan, eremu elektromagnetikoak teknologia militarra dira, beraiek nik uste dut manipulatu dezaketela hori saiatzen betzat gu gaixo arazteko edo horrekin nahi duten egin. Ganera, hazer, nik beneko entzumetzen horreli horreli, eta bueno, potxoet inpatetan egin du ditzen eta esan dara. Honek gauzak ez, noen sinistu edo eta apal baten, nik horako gauzak apal baten izten dut ez da. Eta horretze zuri entzunetan, zentsu edeko, gehien bat virusa ez da dinako isolan. Ez da dira isolatzen dago politiko, ez da dira demonstreo existitzen dala virus bat. SARS-CoV-2 hori, ez da dira bidamoduen behintzen, ez da dira demonstreo. Eta hori eko kanpoin, espaldi dabil esaten, 5 paso prostilos del coach bete bat dala, eta ez da dira bete. Ez Wuhanen, ez Inuko laborategien. Eta CDC-ak, CDC hori estatu batuetako hauek, onartu dut txosten baten, uste eta guztukoa dela, onartu dut irakurri dut, eta onartu dut, ez da bidela demonstreo, ez da bidela isolatu eta purifiku virusa. Ez bakarrik virus hau. Ia danak. Bai. Virus bat bez. Virus bat bez, ez viruela, ez zerbait zarapio. Ez que dago exosomaren teoria eta virusaren. Berak biologonek esplikatzen dago. Ez zin da, ez da, komplejoa da. Isolatzen hasten bat da, naturalki aldatzen da, bere egoera horren, berak esplikatzen dago. Baina behin egon askatasun pizka lortzen baldin badugu, gauza hemendik urte batzutara ondo esplikatuko dira. Hori teoria bai, virusak dira zelulatik askatzen diren ADN zatia. Itxura danez, daukate hori informazio transmisore funtzioa. Osea, gorputz barruan, kriston funtzioa dela. Adibidez, jasaten baldin badabe eremu elektromagnetiko bat, buskartzen badira zelula batzu, zelula horien apurketan, gorputz barruan dago informazio trukaketa bat, esaten, aldoro, hemen da gaudu hau, jartzen dizuet kodigo bat,
ADN-a kodigoa da. Eta ADN basura deitu izan dana. Hor dago, sekulako misterioa. Ikertzeko dago, eta ADN-a ikusi dugu, bere formagatik bakarrik informazioa jasotzeko forma dauka. Bobina forma dauka, espiral forma dauka, antena da. Orduan, teorian, guk jasotzen ditugu estimulu eta informazio guztiek gure ADN-a informatzen dute, eta pertsona berri bat, ume berri bat jaiotzen danean, informazio hori bai pasatzen da. Orduan, gaur hau jaiotzen diren umeak, beste teoria bat, ADN-ak hartu den informazio guztiatik gauza batzutan dake salto evolutibo handi bat. Baina oraindik ADN-a dago ikertzeko. Nola funtzionatzen da, zer da? Ni galdera daukat nola antenak esaten da bide bakunak nazte bixen artien nortzen dela jentia gaixotzi, ez? Ez da ondo argi bat bakarretan bakunak nazte dela, ez? Eta nik ez duten aurretzen handiena zer egin batzutan pertsona bat gaixotzen da, onduen dagoena ez da gaixotzen, antena gaitxik bada. Ez dakit onda horren tamaino gaitxik da, edo pertsona horren immunotasuna hori gaitxik da. Akurena oso apunte hona da, ze teorian, gure gorputzean, gero eta metal gehiagoekin, eremuek eragin gehiagoki dezakete. Aluminio, gero aluminio gehiago, bakunetan doia hidroxido de aluminio, oxalato de aluminio, bestela merkurioa. Hori injektatutakoan, gure giltzurrunek, 24 ordutan, hori ezberdin badabe botatzen, hori doia, zuzenean, zerebro. Baina da bioakumulatibo. Pilatzen dara, hor gelditzen da, ordinentaz baldin baduzu, garbiketa sakon bat egiten. Gero eta metal gehiago gorputzean, eragin gehiago. Gero, antropometria bakarrik. Gure neurriegatik, pertsona bat izan lehike ahulagoa beste bat baino. Hori pasatzen da. Zergatik faktore asko da. Aztalde pasauzu eskua da. Nireko galdera bat, eta dela, hau berretik eta bain esaten dut larritasunetik, porque igual me matáis, si no. Esaten dut larritasunetik, porque nire Oskaren asunto, tota zuzena, larritzen opillo, batez ere uste dudanako, egamosa bat ez dagoela, nola bai, guere beharretara gokituta, eta beste beharretara gokituta eta bat. Baina bai adibidez en plan, eta horregatik bat etzen dut dago, baina bai adibidez aipatu dituzun bitxosten edo bi informe bat hartu gogoratzen, baina beste bat dela Robert Ballera zen edo Borrena Barcelonakoa. Eta nire horregatik, berritzen dago, porque ni bere garaian, ni ez naiz ez da medikoa, ez da biologoa, ez ezer. Baina fizikaria izan banaiz, eta dauka trebetasuna txostenak, eta irakurtzen, eta ulertzen eta interpretatzen. Eta, klaro, nintzen txosten horrela, eta txosten hori da kabantidade gutxa. Porque esan gure dut. Joaten zara txosten horretara, telefonan daukara. Nire txosten amalau kolikak hori. Amazaztu, beraren froga esateko dagoela San Marino, korrelazioa 5G eta koronavirusen artean dela, eta espansio egunkariko kaptura bat ipintzen duena. San Marino, el primer país en implantar 5G. Eta beste kaptura bat ondoan ipintzen duena. San Marino, el país con más casos de coronavirus de toda Europa. Eta egiten duela korrelazio bat, korrelazio hori en plan grafikoki, grafika bat izatea daitekena koronazio kasuak eta aldera 5G. Grafika gondetik bat, baina grafika horrek ez du ezer esan gure. Eta txosten hori zehazki, zera, kalamidade gutxa. Horrean, hartu nahi txosten hori, gogotxu esaten, gauza da, serioa, no seke, jendeari erakusteko, eta irakurreta gero, eski horrekin ezin, zera... Ados nago, txosten hori pobrea da, mazazki horretako txosten hori, oinin dago beste bat, baina, nahiz eta pobrea izan, nahikoa da ikerketa zientifiko baten aurrekaritan agertzeko eta ikertzen hasteko zantzua agertzeko. Hori, ikertu beharko litzake, era oso serio. Nik ingo nuken ikerketa, izango litzake, hartu eta PCR negatiboa ematen dituzten bolondresak hartu eta isolatu. Eta beraiei eremu elektromagnetikoak jarri. Era batekoak, bestekoak, eta gira pasatzen da. Ingo kutsatzeko arriskurik gabe. Eta,
ikerketa egitea nahi baldin bada, planteatu daitezke ikerketa serio oso potente. Bartomeu Paiera zen amazazpi horretako hori, egitza da, instituto baten, ikasle batek indezaken ikerketa bat. Baina hortxe dago. Eta Afrikakoa oso kuriosoa da, Bartomeu Paiera zen agatzen dana. Afrika osoan, Sudafrikan bakarrik dago COVID kaso grabio, eta ondan toki bakarra izan da. Baina, ez hor ez du zertan korrelazio bat egon. Eta zertan batzuk, kontrole demografikoak, kontrole faktore. Horregatik esan gure dudana da, niri larritzen hau, horregatik hasi meiz esaten nire hau larritzen duan. Baina, kultiboan dela rigurosidadea. Ezen zaretan plan adibidez, igual txartuzetu zaitu, baina. Etorri itzaldi batean esaten, no, hago estudio bat hau esaten duena. Estudio hori ez du, zer esaten, estudio hori txapuza gutxak. Eta bestea, horregaitik interesa daukat eta hori izan dira. Bueno, oro bat euskartunak, niri larritzen nauz. Ezen agorako kontua. Nik nahiko nuke esan Afrikari buruz, Afrika ipatuzu eta garbo esien pasaia eta lanagaitik Gineako andre bat etorri eta galdetu otzatia zen moduz esan duzta. Gaur esatu esan duzta, a ver cuando pasa esto da nik esan duzta. Bueno, pues esto igual tarda un poco, no se queda. Así gato pizka bat eta galdetu otzat. Eta Afrika zelan dauz, ez dut entzuten ezer Afrikari buruz. Korrelazio hori buruz, horret zer zatuzten. Eta ez dauzte gutxarro txartu eta zentzut. Hemen maskariak izan eta bai, baina konta uste, pertsona bat bera urbilekuen, esakortan zer lan izan duzte, baina urbilekuen, ospitzen erakoen zala, eta holan bere onduen eguena, ez da, onki apurtu da oso dagoen etxik guzala, da minututan hil daute bada. Todo ez da, berantzako pertsona ezagunek izan dizena, nik beraz dut ezagutzen izan, baina bere tia bai ezagutzen dut, muy ezagunera niretzat. Eta zelan egun dela urteri, bere loibie, derrepentien kalentudiaz plantauzela, ospitzilera erubala, lehenengo jaunartze bat ospatzen dugu zela, erubala ospitzelera, eta zer ikusi bari analizisek biziela. Analizisek egiten eruen, eta errepenti urmien, begixek alduterago, hausi zala, eta bera, antrabat oso adoretzuen, eta usala medikoena, samatiko alkoitzera eta esantzela, direlo ebien itxe bada zuilgoza. Hasi zala laguntzen medikoen mobitzen, eta zuzaren motzen, eta hasi zala honi bederan agultetan, ez eusten. Jenteik ez dago zer esaten, baina medikoen ajun, eta David jentie hiltzen, nik kontautzu daz, nik ikusitako kasu di. COVID, lehen usuaren motzela COVID, beretiak hitzen da ez dakize belarrekin da bertan Afrikako gauzekin infusioak eta hitzezela edazitzula eta osatu zela. Antena, bost antena ez da dago, baina hemen dauen hiltzeko idea bardina dauki, bakarrik ez daukiena, lotzarik ez hori egiten, goazen duten anteriorren, hil zanien, familia emotzien, nik garetunaz, flipaute. Eta ez eusten, ezke, hemen behitzet disimuletan gabiz. Disimuletan bez. Hospitzelera joan eskero, ez que esa voltetan, ez que minututan esa voltetan, hola kontauzten nik garetunaz, izoztuta. Eta Afrikar ez dakiko ze pasetan da, baina etxorez ez dakiko fe, zuzenie, akaba. Hola kontauzten goizien. Gomendatzen dutzut, Fistenberg liburua irakurtzea. The Invisible Rainbow, Arthur Fistenberg oso dokumentatuta dago, oso potentia da, referentzia pila da. Liburuak baldin badauz, zenbat horri, eren bat dira referentzia. Suposatzen dut egon zaitela familiarizatuta Barbastoko ikerketarekin, informea, gripe bakuna direla eta epidemia bereziko eta zegoenean apirilean eta hainbat ikerlarik edo sozialarik lortu dute fenomeno hori bakuna batez ere pertsona nagusia egiten zitzaiena radiazioarekin. Esan ez, zirela komplementatzen duten faktoria, zer uste duzu horretaz? Esan dugu lehen, txertoetan metalak dugu.
Gero eta metal gehiago, eremu elektromagnetikoak eragin gehiago bete zaitu. Korrelazio hori ez da oso zaila izango frogatzea. Interesa zin eskero, zientifikoki, hipotesi hori hartu eta ondo planteatu ikerketazio. Mikroondasen adibidea, ez da? Mikroondasen adibidea dago. Elektromagnetismoa bitartez berotzen da. Zun metala sartzen badozu, txispasoa ezberdiez. Eragin metalak. Ez mikroondas batek, horra, nik ez nahi mediku, baina fizikari ez naiz. Orduan naizea, oso erraz, eta bai, nire esan batean, papel y lápiz, 10 minututan, minutu erditan, klar, boskera, edo dosin elektromagnetiko, ubin elektromagnetiko bat da. Orduan, nire dezakezu, eta formulas y rollos txungos, eta gitzen. Total, formula horrek esaten duzuna, da, gero eta maiztasun handiago eduki, zurbaten faktorea handiago izango dela. Hau da, gauza baten kontra talka egiten duenean, gero eta azkarrago desagertuko dela, guin hori. Orduan, claro, nire egiteko boskaiak, larritzen nago, berriro esaten dutzu, porque horreik ez du esan gure nahi, ez dago pasiorik esaten dizuna, esto te va a dar cáncer si te da 3, y esto no si te da 27. Baina, nire erosa fizikoki, nik ebolbertzen dudanagatik, eta nire pentsanagatik, baina dela, eta, claro, nire etxatarrizkuntzoagoa da, laugea boska baino, porque laugea igual bai, heltzen dela gehiago zure gorputzera, zure bihotzera, zure... Bosteak dauzka laugean frekuentzia guztia? Ez dauzka gehiago. Eta nik hori kalkulu adibidez, egun nuen bere garaian, eta, hartzen baduzu gorputza, elektriko baten modun errakitzea jakundu ez dut, sartzen den zurbaten faktorea, banda minimoetan eta maksimoetan, da ridikulua da nanometro bat, baina gutxiago. Atomo bat, baina gutxiago, ez da atomo bat zeharkatzera ditzen ia. Gure gorputzak, ezin da esan maiztasuna edo frekuentzia ondiago etzeratik energia gehiago dagoela eta eragin gehiago dagoela. Bueno, bomba dago. Zuzenki proportzionala da. Ez. Eragin biologikotan ez. Eragin biologikotan ez. Gu oso komplexua gara. Gu frekuentzia bajuekin, oso bajuekin, guri frekuentzia bajuekin, ingaitzakete edoze. Adibidez, argitasuna, frekuentzia guztio baino maiztasuna handiago gara. Eta guretzat, kaltegarria izateaz, ez da kaltegarria, nolagarria da, gainera. Maiztasun gehiago, bere dosian. Baina, frekuentzia bajutan, 10 hertzio, 15 hertzio, 20 hertzio, bere hori luzera direla kilometrikoak, 1000 kilometro, eragina izan daiteke brutala. Zergatik, frekuentzia horietan mekanismo biologiko asko dauzkago. Erlazioak, ez dira matematikoekin zuzenak biologia sartzen dugunean tartean. Oso komplexua da. Bai, ados. Nik horregatik esaten duzuna da, ez dago, esaltu zeukan egon behar, ez da, baina bai egon behar dago korrelazio bat, porque nahiz eta zure mekanismoa oso komplexua izan arren, mekanismo horri energia saltzen edo diozu, mekanismoa berdin erratuko da, zito berdin. Mekanismo hori erratuko da, energia sartu edo ken guinak, sistema hori edikatu edo energia ken guinak. Eta, klaro, mekanismo hori nahiz eta oso komplexua izan arren, eta horregatik, ez du ez esan nahi, eta erlazio egon daiteke. Eta ni oso zainan plan egitu ditzen zaitu, horregatik boskarekin adibidez, eske, mekanismoa horretan, eukiko balu, da, un efekto kadena, etzen delako zure azalera, zure azala berotzen delako, eta hori berotzen denez, horrek sortzen du beste efektu bat zure gorputzen. Baina ez berotasunagatik gari. Ez berotasunagatik. Berotasuna da, efektu bat. De gorputzen dauzka sistema oso komplexua. Sistema, pikatu izan baldin badao, ez da berotasuna. Hori indezakezu, umiak dira supersensiblea, eta txuzu, 10 urteko umiak mobila datuak piztu eta eskua pasatzen denetik, eta pika baitan da. Pikatzea ez da termikoa. Sistema nerviosoa. Bueno, termikoa ere, sistema nerviosoa.
Efektu termikoa da, berotasun pizka, infragorria bezala, berotasun pizka sentitzen. Baina, pikatzea eta pum, edo, de repente, puf, tinnitus bat piztia zerotik egunera, pum, timpanoa, hori ez da efektu termikoa, da efektu biologikoa. Eta eremu elektromagnetiko sortutakoa, gure biologiak, elektromagnetikoak irauzko mekanismo pila bat. Frekuentzia ezberdin askotan, eta era askotara, eta balore oso gutxitan, oso bajutan. Bihotzan eremu magnetikoa femtotesletan mugitzen da. Hau da, nanotesla baino 10.000 Teslak berdinuz amago. Balore oso bajuak dira. Hain balore bajutan, kanpoko eragin batek ez dakizu zen da, eta efektu biologiko pila dagoz. Sistema nerviosoan, odola saturazioan, ez diranak efektu termikoak. Eta, begiratzen baldin bai duzu bioinitiatibeko ikerketa zerrendak, euskazu, PubMeden pareka publikatutako ikerketa zientifikoak, kalidade askokoak 5.000-tik gora. Gero euskazu beste 5.000-tik gora, esaten aurreko goiak ezin dela guztiz demostratu. Fogoko daude. Eta nik, hau diskusitzen da edo hori, ingo nozan froga da, bale, esatu duzu ez dagoela efektorik, venga, egun bat, muga legalekin. Muga legalan baloriekin. Wifi batentzat, muga legala dira 10 batio metro karratuko potentzia flujo ezera, 10 milioi mikrobatio. Egun bat, muga legalan baloriekin, eta ia kontatzen duzu. Ia kontatzen duzun urbaniko. Eta neurtzen ditugu bihotzan parametroak, neurtzen ditugu parametro ezberdinak, eta odol analiziak, bihotzan parametroak, eta nik uste egun baten, esperimentuak egun bat bakarrik irango luke, emaitzak izango dira nek potenteak. Eta ari gara itzereten bizitza osorako baloretaz. Efektu termikoan oinarritutakoak. Eta dira, brutalidad, balore behiek. Nik etxe baten, neurtu ditudan balore potentienak entenan inguruan edo, izango dira 20.000 mikrobatio edo. Balore horiekin, nik ja elektrosensibilidade punto badakat, elektrosensibilidade bihurtu nintzen dara gote meretzean, lehenengo parrot edo lehenengo kotxeko Bluetooth-akin. Gestionetan kotxetik oso txarto, azkenean bururatu jaten arte, zaitik ez dut jartzen interruptore bat, mekaniko agindu notzan, interruptore bat jartzeko, kotxean plaka elektrikotik, parrotera, lehen jartzen ziren motorian barruan. Emititzen zeban pila bat, kobertura emateko kotxe barrura. Eta hori, gehiago toleratzen ditut, baina 20.000ko balore batekin, etxe baten, ni 20 minutu ordu berdi egonda, egun bat edo recuperatzen. Glukomina, maregoa, dutetzen dut, tristo baten da. Jumenez oso prestatuta, ondo hidratuta, eta nire babes, nire trikimailu ditu. Hori eusteko. Gure gorputza egokitzeko makina da. Baina balore batzutak igora, egokitzeko egin behar duen indarra, egin behar duen esfortzu biologikoa oso potentea. Denborara, gaixotasuna sortzen da. Eta, niko, froga, hori, 10 batio metro karratuko, eta ia zenbat ordu irauten duzu. Potentzia flujo horrekin. Muga legalan barruan. Muga legala, brutalidad. Nire jotzu galdetu, 4Gko antenak badauz, eta 5Gko antenatara aldatu nahi badabiez, aldaketa hori antena bardenien egiten dabe, plaka elektronikoekin egiten dabe, edo guztiz badaia egiten dabe? Nik uste dut aldatu modu abela segura. 4Getik 5Gera frekuentzia baju egiten ez dago aldaketan diriz. 5Gera doia 800 MHz-etan, 4Gera 800 MHz-etan eta 5G antzako frekuentzia gehitziten da, dira 700-etik sortzeneko franja horretan. Orduan, antenan tamainak izaten dira sortzen duten uhin luzeran araberakoak. Eta zerbait aldatuko da, baina gauza askorik ez. Gure udaletxietan horretik ez badau, ez daukat ezetan legeztatu bat hori, aldaketa elektronikoa baino ez bada? Telekomunikazio... Udaletxeak zer egin darien? Gauza gutxi. Telekomunikazio legia aldatu zen, eta ja espropiatu indezaketen era antena jartzeko, por el bien común. Ez da behar udaletxeko da hemen.
baina udaletxe batzutan jakin dugu ari direla udaletxeko farolak jartzen 5G-akin. Farola guztiak, antena bezala. Oso berritan. Horrenik ez dago martxan, baina farola dagoz prestatuta, teknologia hori martxan jartzeko. Hori bai nik ulertzen dut, udaletxean eskumena izango dela, erdiko edo hiriko farola jartzerako orduan, aukerak eta bat. Udaletxeka deitzera, baina benetan udaletxek ezin dago ez da, zer dira da? Hombre, nik uste lehenengo publikoki udaletxeak posizionatzea esaten ez dugu nahi teknologia, guk ez dugulako eskatzen eta gure herritarrek ez dutelako nahi. Eta bidez, sinadura ariketan ibili gara, ez dira sinadura asko batu, baina herri batzutan adibidez Oñatin, ez dakitzen biztan ditzen Oñatik, baina udaletxean aurkeztu dituzte izan 1000 sinadura, 900 piku edo. Claro, Oñatik ez dauzka biztan askorik, 900 piku boto Oñatin alkate zaldatzen da. Ez dira, da kopuru bat nahiko garrantzitsu eta politikoak be interesatu egin dira. Orduan, Frantzian adibidez Hendaian lortu da 5G jartzea, udaletxeko erabaki baten bitartez. Frantzia osoan? Ez, Hendaian. Hendaiako udaletxea. Hendaiako udaletxea, oratoria onartu. Orduan, claro, udaletxeak politikoki posizionatzea, nahiz eta legia izan Espainiako Real Dekreto bat eta horren gainetik egon, asko da. Nik uste dut, osa garrantzitsua izan daiteke. Gogoratu gauza bat, nire ama ere beraz da elektrosensiblea, baina badagoen asoziazio baten, Bizkaia mailan dela printzipioz, ere lan egiten duela elektrosensibilitatea baina. Eta gogoratu dut, oraintxe bertan, behin nire ama, tipo bate bat zitze egiten elektrosensiblea dela bera, tipoak esan ziola, 5G antena berriak, enzi elektrosensibilentzako onuragarriagoak izango zirela, porque claro, hay antena, guzti bat egiten baten, un punto y emite para todos lados, ¿no? Una regresiva, non nahi zabatzen da. Baina, 5G antenak pentsatuta dauzela, erradiazio hori fokalizatzeko. Horren erradiazio hori fokalizatzen duzun momentuan, aparte intentsitateare txikiagoa dela, ere antena gehiago dauz, baina intentsitate gehiagoa da, berak esaten zuena eta tipoa elektrosensiblea da, que da, nolabait, lehengo lerroko esto. Tipoak esaten zuena zen, como que berarentzat, hobetuz eta begiratu neban eta fokalizatzearena ere. Hori ikusi gara, loteria modukoa da. Nik ikusten dut bideoak Sydneyko zentruan, hola neurtzen, aparato batekin, eta erdiko kale bada, kale komertzial bat, eta balorio dira, brutalidade bat, kale osoan, orduan ez dakit. Seinale batek, pertsona bat eragin dezake pila bat, eta beste bat ez. Ni adibidez oso sensible naiz Bluetooth seinaleekin, zergatik horrekin bihurtu nintzaleko hartu nolako elektrosensibilitate puntu hori, horretaz konturatu arte. Eta baina, Wi-Fi-a, Bluetooth-etik nahiko gertu dago, niri 5G-ko seinaleak kalte gutxiago egiten dit, 2,4 baina. Eta beste pertsona batentzat, igual da alderantziz. Faktore biologikoa sartzen ditugunean, sartzen da komplexutasun ikaragarria. Baina, bideratzen baldin bada, ez zaizu. Hor dago, batzuk esaten dute, konpontzeko, antenak erritik kanporatara eta jarri urrun. Eta, urrun jartzen da, jarri gara kristo potentzia. Txori da, euskal zer. Teknikoki, soluzio gehiago izango litzake, antena gehiago jartzea eta potentzia oso bajuta. Estaldura, hobiagoa ematea, baina jende gutxiago kaltetzen balore oso altu. Horretan ondo esan gure duela, sensiblea zara, ditzen basaiteak gubezer. Zadari eskamara, antena bat bada. Eta nik nago kamarari eskatzen, idali informazioa. Horretan, geratzen baldin badozku, orain gertatzen dena, da nik eskatzen duena, nintzen zaizala niri, berari, atxokoari eta goiko fizikoari. Zuko horri bideratzen baduzu,
ni ez banaiz elektrosensiblea, edo behintzat ez banaiz frekuentzia horretan elektrosensiblea, eta erabai, lander bada, bada adibidez, karo, etzen zaizun erradiazio kopurua txikiagoa da. Eutiko duzun gaitza, teorian, txikiagoa da, edo horrek esaten zuen tipo honek. Hor dago eztabaida oso potente bat biofisikarien artean ia zertan eragiten da baina. Potentzia edo frekuentzia. Baina batzuk esan dutena, ez da la potentzia asunto. Baizik eta uin motan asunto bat edo frekuentzien asunto bat. Eta uin forma bat. Orduan, geroago eta uin mota desberdin gehiago, loteria horretan edo rifa horietan dagoz boleto gehiago banatuta. Geroago eta frekuentzia kurri gehiago eta frekuentzia berriak baldin badira, egokitzeko esfortzu gehiago egin behar dugu. Orduan, ikertu beharko litzake ze frekuentzia diran biologikoki onargarriagoak gizakiagatik eta animaliagatik hortik jotzeko, baina ez hola oiniten ari behar bezala. Gero, uin digitalekin dago beste arazo bat, eta guztiz fizikoa da, lortuko zuinak baino beto. Uin digitalek utzuneak dituzte. Uin digitalek dituzte bere uin emisio horretan denbora bat balore bat, wifi eta egitez. Orduan, uin analogiko bat, esaten da uin digital batek balore berdinetan, potentzia flujo berdinean, eragiten dabela 10 aldiz gehiago, gutxienez. Zergatik? Utzune horietatik. Sortzen dan, gure gorputz barruan, sortzen dan eremu elektrikoa, edo erantziz, Faradayren legeak, flujo magnetikoan aldaketa, da berdin, zatiketa bat. Eremu elektrikoan aldaketa, zati, denboran aldaketa. Zatiketa horretan, legal. Zatiketa horretan, denbora 0 erantz baldin badoia, baloria infinito erantz doia. Uin analogiko baten indarra, era jarraian jasatia, ebidez, eskuak egin dezakegun presio, ez? Zaki zema Newton, edo zema kilo, indar hori egiten hori, era jarrai bat. Oiniko, indar berdina, baina banatuta, utzuneekin. Zein egiten da omen gehiago? Zerotik zerbaitetara pasatzea, fizikan, ekuazio matematiko horretan, da balorea, bum, golpe bat, infinitora jutia. Hori biologikoki, guretzat, da gogorragoa. Hori mediko askok ikerketa batzutan konparatu dituzte balore berdinak, frekuentzia digitala eta frekuentzia antzerakotan, baina utzuneak eta utzune gabe. Digitalean, informazioa sartzeko utzuneekin sartu dituzte zeroak eta batak, modulazio ezberdinak eta informazio ere, argazki bat elkargatzeko mugitu horrian, modulazioa eta zeroak eta batak sartuta nahi horrek. Badago beste kasurik orain koronavirusa sortu da eta osteak emoten badaukala bere eragina. Badago esperantza izango ditzateke bastait erroi urte gutxiko da bera. Gaurkoaren bizitza esperantza aldiz izan daiteke 80 urtekoa. Adaptatiboa delako edo gizakiaren aurrera pausuengatik zure osasuna hobeagoa da orain. Duela 100 urtekoa askoz osasuntsuagoa nien, nahiz eta gutxiago bizi izan. Ulertzen da balera? Oso galdera ona, eta gainera Fichtenbergen liburuan, Arthur Fichtenbergen liburuan, Hortzadar ikusezina, The Invisible Rainbow, azaltzen da horri buruzko azalpen bat, eta teorietako bat da, eremu elektromagnetikoagatik luzatu dela esperantza bizitza, baina pertsona ahulago mantenduta. Oda, oindala 100 urte, bat irgo zan 60 urtekin, baina 59 arte, zezen bazan. Bat ze pasatzen zen urte baten tima eta biologiak bestera batera funtzionatzen zen. Hori da teorietako, bai, nik ez hola izan egan dut. Baina oin, bizitza luzatzen da asko, baina nahiko era ahulia. Pastilla asko hartzen, eta gorputzak ez dagoz lanerago. Orain, hildu egitu dituen isasune batek, bai emakumea, bai gizonezkoa, duela 2 mendeko aldekin, alderatu ez da, uste askoz
dirudienez askoz osasuntsuagoak garela. Eta posible da Bai gainera... emakumeak eta bai gizonak. Posible da gainera, posible da, oin dela, 200 urteko pertsona bat, jartzen duzu hemen, eta oso denbora gutxitan, hori pasatzen da, Amazonasen bizidan pertsona bat, jartzen duzu hiriburu batera, eta ordu gutxitan ospitalera, hori ezin dela gainaztu. Adaptatiboa, ez daukin, ez genetikoki, eta ez bere bizitzan, egokitzeko aukerarik, sartzen duzu bapatian, toki oso toksiko bat eperantzan. Askotan esaten dugu, osasuna, elikadura zaindu, zer... Bizigaren inguruan, ondo dago pizka zipintzea. Jaten zutan, agarbigan, dana zaindu, egun baten jaten duzu zerbait txarra, eta basu, kriston zera. Gure biologia oso kuriosoa. Eta energia kuantikoan, hemen badiko lekuik edo beste bat, punto... Bueno, energia kuantikoa bete da, Ja, baina horra sartzea... Baina da, hor... Hau da, betea. Hori da, Eraren baten. Eraren baten, hori zema da, etorkizuna. Hemen, eta, bueno, dakatien da beste lauburu bat handiagoa. Hasieran ingenduan, lurrian tuki bat aurkitu eta lur korronte bat edo zerbait hobetzeko. Gero konturatu ginen, gainean ura jarrita, ura zaporia aldatu iten zela, ardoan hau bai. Eta hasi ginen ikertzen, dago teknika bat, cristalización sensible, eta oso kuriosoa da, ura, botila baten lagundako ur batek, galduten da bere indar biologikoa, eta hori teknika horrekin, cristalización sensible horrekin, ikusiten da. Eta ikusten da uran kristalak, okerroak, eta lauburu horretan 20 minutu jarrita, ura hasten da kristalizatzen, iturburtik urten dago balitzu zen. Baina horretan, asmoa gehiago sakontzeko indala 2 urte neban, baina berriro sartu gara ikerketan gara, katxarrai neban, saldu oso gutxi saltzen da, baina jendeak baina erabiltzen dago mine derako, nik libratzeko direz, hemen sartzen dut, gari energia kuantikoa da, barruan, dagoz mikropartikulak, kalzio eta silizianak, eta silizia da gura bezala, silizia programa egiten da, gure adaptatzen da, gure oxigenoekin, gure pentsamenduekin, gure intentzioekin, eta funtzionamendu kuantikoa. Zer, ikusten da zuzula horretaz zitzaren nahi, baina nik jarraitzen dut entzuten denbora guztian, eta nik ez dut ulertzen zer den. Zertaz ari garen. Energia kuantikoa, ez da gaurko gai, Ez da bera, bueno, aparkatu, bale. Labur esan da. Energia kuantikoa, gaur egun, orain jendia da, 18. mendeko burua zientzia mailan, eta hori behin ilusitutakoa. 20. mende hasieran, energia kuantikoa aurkitu zenean, izen hori eman zitzarenean. Azkenean da, atomoaren barruko portaera aldatu aldala observatzailean eraginez. Elektroiekin izan paradoja de Young, zera... Baina dagozela parametro asko, incertidumbre askokoak, esartzen dirala, horrendik miratu ezin ditu. Hori menos aplica. Hori menos aplica. Hartzen baduzu, edakit kuantikaren ze interpretazio hartzen duen horrek, baina baldima Kopenhageneko interpretazioa da a partir de tal tamaño es cuántico y a partir de tanto no. Atomoak dira cuántico. Atomen barruan elektroia dago, elektroia portaera. Bai, interpretazio horrek esaten duena da, ez da kuantikoa bai, eta ez da bai. Ni ez nago interpretazio horren adoz, pero... Bizi behar duzu, bizi. Bueno, lagatzen dugu hemen, nahikoa. A ver,
Banku Mundialan web orri baten, txosten bat open dauen, eta 2019ko irailean ja aurreikusten zeudien, Nostradamus bidez, virus bat egongo zara eta 50.000 pertsonen kosiera. Ikusite klorodioksidua entzaio klinikoak egin esela Ekuadorreko hospital baten eta COVID horregaz osatzen zaituela, baina hemen eskontzen dabiz, eta dauze ja produktuen hori osatzeko, zuk uste oso helburu bat egon zara eta txarkupen jatiela. Hildakoak ez dire aurre ikusten zeudien modura? Batzuk esaten dabe polvora guzti natzia. Polvora guzti, eta? Batzuk esaten. Ez dakit. A ber, ikusita elektromagnetiko egin dezaketen guztia, eta elektromagnetikoak diseinatu daitezkela osasunean eragin gutxiago egiteko, eraginik ez egiteko, edo sendatzeko, ez dakit, ze pasatu bat. Ikusiko da. A ber, beraiek idatzeko daukate plangintza batzutan, populazioen eguneko 40ko murriztu. 2008 gola. 2008 40? Bai. Dago web horri bat, bilizun itzala pindurtuta, kalkulatuta matematikoki. Estatu bakoitzak zebe azarela daukan, zenbat biztanle, eta ze gastu militar. Eta horren arabera, bakoitzari dagokion kalkulo bat egon. Murrizketak. Hori da web horri baten agertzen diran, baina dago oso, kristo hori indabena, kriston lan hartu da. Kalkulo pila bat, ratio pila bat, kalkulatzeko bakoitzari dagokiona murrizteko. Itzen dabe kalkulo bat, gero da gastu militar gehiago, gutxiago murriztu behar duzu zure estatuko populazioa. Baina horren agenda 2000 eta marka dau, horra agertzen da ze etorkizuneko eta gana dau, idatzite dau. Bebai protokolos de Sion eta protokolos de Toronto eta horretan. Eta Madrid dagoz, aztertzen baldin badozu, ikusten baldin badozu, COVID-19 erdian eta estrategia pila bat ikusteko nola manejatu dana, komunikabideak, hospitalak, politikoak, gizartea, disidentzia, militzia, dana, oso ondo plangintza oso ondo. Bueno, nik Witz web horrien, dara Banku Mundialateko web horrien merkataritza eta trantxerak eta kontroletako eta registro bat da. Eta horri ikusi dugu, 2018an esportazioak eta importazioak, herrialdean arteko esportazioak eta COVID-19ko gaiokaz, 2018koa. Eta gero izenburu aldatu zeudien. Asiento kontable dagoz, PSPCR-ena. Kontura zuzanean eta izenburu aldatu zeudien, eta bide zeudien gaur egun erabiltzen direna. Fondo Monetario Internazionaleko datu basetan agertu ziren registro horiek, COVID-19 izenakin 2007 aurrera. Eta gero, Rothschildek dauzka bi patente. COVID-19 izenakin eta lehenengoa 2015koa. 2015koa. Rothschild, médico oso famoso. Dinastia los Rothschild. Mila esker, hasien. Ez dakigu Elisa dakagun edo ez, baina gutxienez pentsatzeko aukera eta kritiko izateko aukera ezin dugu galdu, ez? Gero, ikusiko dugu zein da egin. Ara dabe positivismoa dutzu bete monitorako eta niretako hori zirkulu agertu da, bai gure bizimodue, gure ingurumena, hori gizartea oso goibel dau, bizimodu kambiai dozkue, sartu dozkue zulo baten, eta pentsatot hori guztio iragiten dozkula, eta pentsatot grafiko horregaz, pentsateu gehien txulo, zintuko garela, horrek badekola bere ganora, bere ingiarra dekola, eta bizimodu horregi eta gure partez, nahi aldinot,
bai proba biluzik edo lan, indartsu egin behar gara, indarguneak biletu egin behar duz, eta elikatu, ez oso sasoi goetelak datoz, eta indartu egin behar gara, eta bai maitasunatik, bai gure energiak irekitzea, eta positibizek dinotez, oso teknikoa izan da, oso gure gaitza dator, sartuko gara bizundu baten, baina, bai, gota positibizmoa gutxuan, hemen bago gozela batzuk, eta beste asko gongo direzela, eta bai biletu hori, bizimodue, ingurumena horreri, indarra handi emon, eta gure artean zeiatu elikatzen, sortzen edo dana dalakoa, baina bilatu hori, badekogulako bidea, eta gogoa, bizitzeko beste modu baten, eta momentu hori aprobetxetan iken deialdi bat ingot, osasun eta eskubidea elkarrekoan gara, eta printzipioz dana ondo badoa, azaroko eta batean, zapatuen, Bilbo manifestazio bat ingo kotxeak azetan, zientziaren bila aldarrikatzen dugu. Zier moduko jendea, opera ukiteko, gure printzipioan azateko, eta ikertzen, zer gauen honen atzen. Jakin nahi zuen manifestazioa.